Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon daizuela hasi entrenatzen, atera zapatiak armairutik eta prestatu korrikak data berria. Dauka dagoeneko korrikaren 22. edizioa Amurrion, martxoaren 31 hasi eta Donostian amaituko da. Pirilaren 10ean Euskal Herria zeharkatuko duen lasterketaren leloa hitzekin izango da. 11 egunean 2500 kilometro egingo dituzte parte hartzaileek euskararen alde. Edo hobe esanda, egingo ditugu. Eta sudurgorriekin gainera, izan ere, Pirritx Porrotx eta Mari Mototx paiazoak omenduko ditu korrikak aurten. Kaixo, arratsaldeon, naiz irratiko entzulei? Baina martxo urruti dago oraindik, Itzul gaitezen orainaldira. Tira, gaurko egune zer? Gaur filosofiaren mundu eguna da. UNESCOren hitzetan, filosofiek munduko bakea lortzeko beharrezkoak diren printzipio eta balioen oinarri kontzeptualak ematen ditu. Demokrazia, giza eskubideak, justizia eta berdintasuna. 2002tik ospatzen da egun hau, baina 2005 urtera arte erakundek ez zuten ofizialki zehaztu azaroaren 3. ostegunean ospatuko zela. Beraz data aldakorra da, eta etzen filosofo zehatz bat omentzeko ezarri. Naiz egon liburuetan, filosofia denetan, naiz egon liburuetan, filosofia denetan, ederrena tabernako, komunetako atetan, Hala ere, gaurko egunez hainbat filosofo jaio ziren. Adibidez, Marcos Zapiain, euskal idazle eta filosofoa, denbora eta egia koieberen gogoeta, izan zen bere tesiaren ardatzea. Baina bestelako gaiak ere landu ditu, errua eta maitasuna, edo zenbait terrorista. Eta gaurko egunez ziltzen Basilios Besagion filosofo eta erlijioso bizantziarra, Iruñeko apezpiku izan zena. Basileako kontzilioan ekialdetar Eliza Ortodoxoa eta Katoliko Erromatarren batasunaren alde egin zuen, baina gainera Aristoteles eta Xenofonen lanak itzuli zituen. Eta azararen 18an, hau da gaurko egunez, Jacques Maritain jaio zen, frantziar filosofa, zehazki filosofo katolikoa. Tomas Akinokoaren filosofiaren interpretazio berri bat eskaini zuen, humanismo kristau berri baten ildotik. Espainiako Gerra Zibilaren ostean erbestean ziren euskal herritar buruzagiekin harreman estua izan zuen Agirre lehendakariarekin, besteak beste filosofia, politika, estetika eta eguneroko arazoi buruz idatzi zuen. Banik eguneroko arazo bat topatu dut esaten ari garen guzti honetan. Abai? Zein? Filosofoak aipatzen hasi garela eta denak gizonezkoa direla. Gogor pairatu zituen mesia eta bortxa, zaintzailea babeslia, langile goxoa irusa. Gure familia naizta, neoiz lezegin aitortza. Baina ez pentsa guk baztertu ditugunik edo ez dautenik. Emakume filosofoak badaude, asko eta ona gainera, baina zerrenda askotan ez dira agertzen. Eta pentsa, betidanik egon dira. Okzidenteko aintzinako filosofian Platon eta Aristoteles dira ezagunenak, baina Hiparkia, Areta Zinerokoa eta Aspasia Miletokoa bezalako emakumeak ere aritu ziren filosofian. Baina albiston badaukagu. Hego Euskal Herrian emakume filosofoak lehen aldiz sartuko dira batxilergoko kurrikulumean. Ikasleek Platon, Kant, Nietzsche edo Marx ikasiko dituzte, baina baita Maria Zambrano, Hipatia Alexandriakoa edo Hannah Arendt ere. Orain arte, erakusten ziren 25 egileen artean ez zegoen emakume pentsalaririk.
Ba ez da filosofoa, baina hausnarketarako bide asko zabaldu dituzte Margaret Atwood idazlearen lanek. Gaurko egunez jaio zen Atwood kanadar poeta da. Nobelagile, literatur kritikari, saiogile, asmatzaile, irakasle eta ingurumenaren aldeko aktivista. Berak idatzi zuen The Handmaid's Tale euskaraz neskamearen neskamearen ipuina euskarazko itzulpena 2008an argitaratu zuen zigor garrok itzulita. 2017an liburuan oinarritutako telesaia egin zuten eta urte hauetan sari ugari jaso ditu. Emmyak, Gorrezko Globoak, protagonista Elizabeth Moss da. Eta Elizabeth Moss gure zinemaretoetan ikusi dezakegu oraintxe bertan, izan ere estreinatu berri den Wes Andersonen The French Dispatch filmean agertzen da. Gaur Altsasun, Iruinean eta Biarritzen egongo da ikusgai. Joan Elizabeth ikustera, Juan. Tira, Elizabeth eta beste 10 aktore, Timothy Chalamet, Tilda Swinton, Benicio del Toro, Lea Seydoux, Owen Wilson... Owen Wilson esan duzu? Bai. Ba gaur bere urtebetetze eguna da. Tira. Estatu Batuar aktore eta gidoilaria duela 53 urte jaio zen. Berak antzeztutako filma ospetsuenen artean honako hauek daude. Armageddon, Shanghai Noon, The Royal Tenenbaums, Marley and Me edo Midnight in Paris. Midnight in Pariseko protagonista Owen Wilson bera da. Idazle nostalgiko bat. Bere emaztegaiaren familiarekin Parisera bidaiatzen duena. Eta gauerdian, 20ko hamarkadara bidaiatzen du. Han ezagutuko ditu Cole Porter, Ernest Hemingway, Gertrude Stein, Pablo Picasso, Luis Buñuel, Toulouse-Lautrec... Artearen iturria nostalgia dela erakusten digu pelikula honek. Paper batean zerbait islatzeko bulkada hori, argazki edo pintura batean une bat betirako harrapatu nahi izate hori ekintzan nostalgikoa da. Oso ikuskera proustianoa da hori egia esan. Ba, Marcel Proust gaurko egunez hiltzen. Valentin Louis Jacques Eugène Marcel Proust, edo euskalo nola hau zena. Valentin Louis Georges Eugène Marcel Proust. Zenbat izen zituen gizon honek? Marcel Proust izen deiturez ezagunagoa. 1902ko azaroaren 18an zenduzen frantsesezko idazlea izan zen. 7 eleberriz osatutako A la recherche du temps perdu, denbora galduaren bila, saiaren egile. 20. mendeko lanik nagusietariko izan zen. Bertan egile frantsesak introspekzio lana egin zuen, bere iragan guztia gogoratuz eta horrela oroitzapen garbiak eta sentsazioak berreskuratuz. Bere bizitza narrazio batean erretratatzea lortu zuen. Ba, gu oso proustianoak gara baita, eta iraganera bideiatuko dugu gaur. Bai, izan ere duela 10 urte Katamalok bere azken kontzertua eskaini zuen. Hene zehazkar pasatzen den denbora. Du egiten zara, ispiluaren aurrean margotzen zaren bakoitzean. Orduan zeu zara izpide, zeu zara laudorio, ez duzu... Ba, iraganera bai, baina beste leku batzuetara ere bidaiatuko dugu gaur. Ameriketara, edo Altsasura, edo gobernuzkanpoko erakunde batekin voluntariotza egitera. Izan ere gaur, Miren Arrieta aktorea dator gurera. Eta aspaldikon partez, Maria Romero Laspiur itzuliko da. Gai potoloa dakar gaur, feministaldia. Eta Josu Okinena musikariarekin hitz egingo dugu Batura zikloaren 2. edizioa azalduko digulako nazioarteko musikariek jotako 8 kontzertuz osaturikoa eta xerea diasporako musika berreskuratzea. Ba, goazen, ze entzule batek dagoeneko esan digu entrenatzen hasteko bera gurekin datorrela korrikara. Beraz, goazen!
Bagoaz, azaroak 18 ditu gaur eta osteguna da ongitorri guztioi bigarren kafera. Zuekin jaun Andreok gaur iritsi denean esan digun lehenengo gauza ukatu duen emakumea. Eta uste dut uko egite hori ere ez dela egiazko izan. Epa! Zuekin Oiana Maritorenak enbe! Arratsaldeon! Zuekin urduri dagoen galdetuko bagenio uko egingo lukeen eta hau ere gezurretan ariko litzateken emakumea. Goiuri Ezeiza Arandi, arratsaldeon! Arratsaldeon! Hizketan ari zaizuena Oinuga Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 283 ditu. Azaroak 18, arratsaldeak 4 eta 12. Gu hemen 3, baina segituan 4. Zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko prest. Ongitorri, bigarren kafera. Bera, hemen dio Gorkak, musika honekin badirudi sexu egiten ari zaretela. Orain artekoarekin, gure sintoniarekin, alegia. Gure koreografiarekin? Ez dut uste, ez? Oso sexu harreman arraroa. Falta zaio pixkat, ez dakit nola esan, beste ardatza gehiago lantzea. Ez? Oso ezker eskubi egiten dugu dantza, ezker eskubi, eta akaso aurretik atzera ere pixka bat eskatzen du... Koreografiak. Ez, sexua egiten ari garela emateko, esan nahi duen, baina, bueno. Gorka, ez dakit. Beste zerbaiti buruz ari dela esango nukenik, ez? Ez? Arraroa da. Argitu guztu, Gorka. Gu Prustiano eta zu Nietzscheano xamar zaude. Déjame arder, dame puertas abiertas, camas deshechas. Ba, maite duten tartean murgildu behar dugu, eta hortarako zein izango da, abiatuko dena? Bani. Bani. Zu, bazu. Bai, Bani. Goiz-goizetik daukat aukeratuta. Bota. Bida, gaur goizean ikusi dut zuaitz bat. Eta zuaitzak, noski, bat zituen ostoak berdexkak, baino osto batzuk horiak. Eta urrutitik zirudien zela zuaitz berde bat gabonetako argiekin. Baina ez ziren gabonetako argiak, ziren ostoak horiak ziren, baina urre kolorekoak ziruditen. Orduan, urrutitik ematezun, ez dakit, argitxoekin, eta 100 argitxo zeuzkala, piztuta, eta superpolita iruditu zait. Eta orduan esan dut, nire maite dute izango da, zuaitz hau ze argiak ditu eta oso kuki dao. Eta gero gertuatu naiz eta kontuatu naiz, ostoak zirela eta esan dut, nire maite dute izango da, hau, ze ostoek argitxoak dirudite. Eta askoz jasangarriagoa da, eguberritako argiak piztea baino. Noski baiet. Dame el sentido, dame la razón. Maritorenak enbetar Oiana. Ukoaren erreginea. Ja, ez dakit zergatik esan dezun hori. Goiurik esan dizu Oiana. Badakizu zerbait. Bai, esan, banentorren batekin, maite dut batekin, baina aldatu ingo dut. Aldatu ingo dut, justu Tolosara iritsi nahi zenean entzun ditu dalako mezu batzuk, talde baten, laneko talde baten, eta orduan hori aipatu nahi dut. Bizitzen badago jendia, beti eza, hauan daukana, ez? Edo erantzun, bere lehen erantzuna, ez dena. Eta niri suertatu zai, lanean horlako jendea izatea. Baina badaude beste batzuk berriz,
beti prest daudenak lantaldea entzuteko, lantaldearengatik gauzak aldatzen saiatzeko, gaizki badatorkizu saiatuko naiz, moldatzen eta ez dakiz zer. Eta askotan agian ez dago beraien esku ere, baina saiatu iten dira. Eta maite ditut horrelako pertsonak, eta justo nik antzeslan bat egiten dut Ander Iruretagoiena eta Elena Aramarrirekin, eta Elenak oso horrelako jarrera du beti gurekin, eta gaur hori berriz ere erakutsi du, eta horrelako jendeari eskerrak ematen dizkion, eta Elenari bereziki. Maite dugu Elena orduan. Bai, Ander ere bai, Nik hor maite dut ez badaukat. Upa, jazta, bat hor hau. Baina ez da intxarra. Nola esan, venga, daukat. Maite dut bat, maite dut ez bat, eta maiteko nuke bat. Wow. Upa, Denak berdin. dana berdin. Maite dut, norbaitek kontatzen dizunean zerbait, eta badaki ilusio egingo dizula hori jakiteak, naiz eta inork ez dakien oraindik, baina, txaten dizu, ez da sekretu bat, sekretuak ulertzen ditugun bezala, ez da pertsona bati buruzko zerbait edo kontatu bare ziren gauza, eta, gertatuko da zerbait, eta oraindik inork ez daki, baina zu jakiteko hau gertatuko dela, eta poza ematen dizu. Maite dut ez, izatea batetik laguntxaketa eta bezetik kazetaritxaketa. Horren, kazetari bezala, gorroto dut ezin kontatzea gure entzuleek ere, gustora hartuko luketen nik dakidan zerbait. Eta hor, talka sortzen zaitz, kontatu beharko nuke, baina noski horregi traizioa litzateke eta maiteko nuke kontatu alizatea. Baina euskal kulturak izango du berri eder bat. Osake badago zerbait hor, datozen asteetan. Gauzatxoak dato. Seguir igual, como si fuera Ni hemen importanteren egiten. Eskinik badakit eta zuek ez eta delako gauzak. Nire gaurko maite duta da, Gorkak larun batean noa agroturismo batea bizitzako itzaldik egongo dira, autoestima, nutrizio ustere, eta astelenean pila kargatuta etorriko naizela, bizi pen askokin. Eske oso dantzariak zeate eta bonboiak, guk ere maite ditugu bonboiak, dantzariak, eta gu dantzari zat gaitu zuenak, eta makala, Gorka, gu dantzariak erala, alegia, oiana bai, baina goiuri eta biok, hortxe, goiurire bai, Nire bai? Bueno, ya estamos. Maria Romero Laspiur, bizidinak agertzen dira, eta agertzen direnak bizirik daudelako agertzen dira. Bai. Arratsaldean. Kaixo. Demo zaude? Ondo. Maria Romero Laspiur etorri da. Betaurreko bek aurrekoan bazenituen, edo berriak dira? Zerra dia, baina justo orzuelo bat dira jata eta zin ditxote lendiak ipini, orduan, gainera maskariakin kriston rolloa da, betaurrekoekin jutia, orduan, Baina hola sei, super guapa zaude, bakizu? Bai, oso guai daude. Intelektual punto bat emendagate. Hoi da. Midnight in Parisen edozein hogeiko hamarkada rapatzeko moduan. Bai, bizka bai, estilo hortakoa dia. Gainera kamara jarri dugu, noski bigarren kafea, streaming bitartez jarraitu dezakezue, eta gure kamarak badu, automatikoki identifikatzen ditu gauzak, ez adibidez, batzuetan jartzen du iskin batean, paisaia, ez dakizer, edo eguzkia, edo iuna, holako gauzak, eta zuen fokatzekoan jarri du aurra. Aurra. Hoi da daukazula azala super ondo, Maria. Ze ondo, jo, Da super polita hori. Urte eta aur bat. Eta urtxo bat. Hoi da zora gara. Laspiur zein da zure maite duta? Nere maite duta ontxe berentzagot, en plan, azketorri nahi genean, beti azkenen gorduan. Baina, justo katamalo ipini dozue, eta oindala aspaldi esnabala entzuten, eta torri jata burura, Londresen bizi nintzanean, ze justo oindala 10 urte Londresen negoan, eta batzutan ez dauzka besti batzuk toki batera eramaten detzutenak, justo, ni bertan egoanean, egia da, kanpoan bizi zarenean bizka dakasuna morrina hori zure herrikua, eta katamalon dizka hau pila bat entzun neban. Eta, horra bueltatzia, eta ez dakit, sensazio hori topatzia, guai izan da. Eta asko gustatzen jatan momentuan katamalo, eta pena bada ja 10 urte izan dira azkenengo kontzertutik. Baina, etorriko dira proiektu berriak. Gero, ondo bidean, nerea urbizu entzuteko aukera izango dugu, eta duela 10 urte, gaur berarekin izketan, kontatu digu, goizean, enekien, baina zenia orduan negoen kontzertu hortan, eta gure zaharrenak 9 urte ditu orain. Eta zaroa, horrela egatu da. Baina, gero kontatuko izkigu gauzatxo gehiago kontzertuaren inguruan, eta, talde oso maitetua dugun bazen agurraren inguruan. Baina,
Maria Romero Laspirrekin, segituan feministaldiari buruz hitz egin behar dugu. Beraz, gera zaitezte hor, 4:20 zuzenean, Naiz Irratiaren sintonian, bigarren kafea dago. Venga, gauza bat egingo dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Eta Maria Romero Laspiorrek dakarren gaia ere aski interesgarria, eta akaso Maria Romero Laspiorren gaien artean, norbaitek hain esperoko etzukena, ze feministaliari buruz hitz egin behar digu, eta norbaitek esango luke, eta normalean Mariak, diseinua, moda, eta horrelako giroan ekartzen ditu gaiak, eta feministaldia bada akaso politikoagoa ere, baina dena dago lotuta, noski? Bai, azkenean dana dago lotuta, ez? Eta azkenean feministaliaren barruan bai artista daude eta badau, ez? Diseinuan eta munduan jartuten duten parte hartzaileak. Orduan iruditzen zitzaidan interesgarria eta bai, azkenean ez dakiz pasatzen da, baina beti natorrenean emakumei buruz hitz egin dut. Bai, ala da. Beti esaten dugu berdina, ez dakite artearen eta diseinuaren munduan Euskal Herri mailan gutxi gorabehera danak emakume garen, ez, baina beti holan maila ertainean gaudenak, bai, ez dakiz pasatzen da, mutilak hor gure inguruan ez direla asko agertzen, ja direla edo top dienak edo, ez, beti iruditzen, beti ematen den esta sensazio berdina, eta hemen gonbidatuetatik, bai, nik uste bat bakarrik izan zala Belloso, Asier Belloso mutila, baina beste guztiak emakumeak izan dira. Bai, eta, bai, feministalia zerbait politikoa, baina, azkenean hor emakume artista, filosofa, eta bar daude partei moduan eta antolatzaile moduan, eta orduan, iruditzen zitzaidan esala gai bat oso politxa, eta gainera justo aste hontan antolatzen den edo gertatzen den ekitaldi badanez, oso proposamen ona. Dudari gabe, eta lehenengo ez ustekoan ikartu dut, Mariaren gidoia ikusten 2006 urterik ospatzen da. Bai, nik uste poliki handitzen jundiala eta gero eta gauza gehiago antolatzen diela, baina bai, ja 14 urte, 15 izango dira. 15 urte. Bai, aurreko urtean izan zan pixkat motzagoa edo flojoagoa, ze pandemian arazo horregaitxik ezian nahin beste gauzain, baina bai. Zehatzak izateko, 14 urte, 15 edizio. 14 urte, 15 edizio. Ez? Uste du baietz. Behatzekin kontatzen Bai. Bai, hori. Oingo izango da 15. edizio. Eta Donostian antolatzen, izango da, edo ari da izaten, Tabakaleran, Donostiako Tabakaleran, gerturatu aldia, hasi zan aste artean, 16, eta bukatzen da 20, dara larrumata. Baina, egun hauetan, Tabakaleran izango dira ekintza desente, baita beste toki batzutan bebai, ze badaude kontzertuak eta badago atzo izan zan bebai elektrotxaranga bat bebai emakumeena, eta baina bestela streaming bidez bebai, Tabakalerako webgurrian edo webgunean sartzen baldin bazaldete, ikusi alituzue ekitaldi desberdinak bebai. Plaza Andreok, emakumeen plataforma politikoa da antolatzaile, Maria. Bai. Eta urtengo leloa sismika. Sismika, hori da. Bai. Beraiek urtero lelo desberdinak ipintzen dituzte, eta aurtengoa da sismika. Irakurriko dutzuete pixkate leloa edo egin duten, lelo luzea. Pixkate ez osorik irakurri. Osorik irakurri. Politia da. Bai, ze moduz irakurtze duten, Ja, urduri nabil gaur, Ze hainbeste denbora etorri gabe izatira, Pentsa, oian ere
Urduri, goiuri urduri, oian aukoan, zuzak. Gaur dan hori lasaitu behar diguzu. Bai. Nik uste dut hau 5. kafea da dudala. Gertatzen ari da. Ez dakit niko nadan hori. Acento mexikarra atera zaio noian ari. Ze gertatzen ari da. Maria Romero Laspiur, baina ze kontatu behar diguzu. Sismika, Venga, Maria. irakurriko lelua. Espero ez dugun lurrikara da sismika. Kultura feministak dakarren lurrizia. Ordena astintzeko behar bizia. Sismika dira emakumeen bizitzek jasaten dut dituzten dardara bortitzak. Violentziak, sexularizazioa, kriminalizazioa eta kanporaketak. Sismika dira gorputzen desplazamenduak lurraldeetan. Zer ezberdina diren bidaia derrigortuak eta soilik batzuek beharrei ez zuten dieten prozesu turistifikatzaile eta gentrifikatzaileak. Sismika dira emakumeak, elkarrekin garatzen ditugun estrategia, gerra, disidentzia eta erresistentziak. Gure dardara ederra delako, gure desia zentrala derako. Araka dezagun zapaltzen dugun lurra. Lokastu dezakegun sistema munduan. Maria, esan behar diogu urrengorako letra handiagoarekin imprimitu da. Karri behar duela gidoia, tiki karri du. Eta eskerrak beta aurrekoa. Bai. Bestela ja. Bueno, uste dut, baduela leloan bertan, Juri, Maria eta Oiana, oso esaldi indartsuak eta oso argi erakusten dutenak zein den, ez? Feministaldiaren helburu nagusia. Bakoitzak bat aukeratuko dugu. Oiene. Bai, testuan. Oiene. Zentzen betxatzen ari. Bai, begira. Nei oso interesgarria iruditu zait lurraldeen kontzeptua. Eta hor Mariak aipatu du, ze ezberdinak diren bidaia derrigortuak. Ze izan ere, ostiralean gure amonekin hitz egin genuen, hondamendi naturalek eragindako desplazamenduen artean 80%, desplazatuen arteko 80% emakumeak direla. Beraz, hor ere, emakumeak galtzaile. Beraz, lurraldeen eta desplazamenduen gai hori oso interesgarria iruditzen zait. Bai, hori, super, gainera esaten dau, pasatzen dira gauzak horregaitzik, baina bai turistifikazioa, turistak erakartzeko sortu dira zen gauza pila bat, batek egin ditu guri kanpora jotea. Adibidez Donostin, igartzen da, ez? Azkenean alkilerrak eta zelan da ozen, estudio asko edo etxe bizitza asko, eraman ditugu kanpora edo alboko herrietara. Bata bestearekin lotuta dijo alako, ez horregatik ez, prozesu turistifikatzaile eta gentrifikatzaileak. Hori. Azkenean turistifikazioak edo turistifikazioak, badakarrelako lotuta. Beste realitate gentrifikatzaile hori. Hori hiri handietan asko bizi da. Euskal Herrian batez ere esango nuke Donostia eta Bilbok bizi dutela. Ez hainbeste akaso Gasteizek, enuk esango hainbeste bizi duenik Euskal Herrian Iruñak zertxio bait. Kontua da asko zeremu gehiago duten hiriak direla eta beti dago inguruan bizitzeko aukera gehiago, baina Iruñako eta Gasteizko eta iparraldeko hiriburetako errealitatea hobeto ezagutzen duen jendearekin ezagutu beharko genuke, baina uste dut, turistifikazioaren ondorioak bereziki Donostiak bizi izan dituela ez. Bai, nik uste gehien bat, Nik Iruña esaten ari zinen, eta nik familia asko Iruñakoa daukat, nik asko bizi izan dut bertakoa, eta egia da ez akaso bertan bizi den bate kontrakoa esango dite, udan bai, San Ferminetan, baina egia da beti esaten dute, San Fermina pasa, eta hurrengo astean, utzi geratzen da, ez? Eta egia da, asteantz edo asteburuetan ikusten duzun giroa, Iruñan asko izaten da bertakoena edo eta probintziakoena. Donostia bezalako hiri batean
ez da Hori, inbeste bai. hori baizik eta gehiago turistak, ez? Bueno, nik hori bizi izan dut bertaratu naizenean eta esan, ala, ze politia hemen dagoen bertako giro hori. Eta nik azken aldean esaten nuen, hau da falta duguna adibidez guk Donostian, ez? Nila arrotza sentitzen naiz, leku askotan, nire hirian bertan. Bai, Aldezarrian adibidez, Donostiko Aldezarrian bertako jendia isa ez da geratzen. Egia da, ontzen hasi dira pixkat impulsatzen bertako tabernek eta bueltatzea bai pixkate bertako jendia taberna hoietara edo denda hoietara, baina eske lortu dute, egin duten bere sistemakin, bertako jendia ja grosen geratzera edo beste zona batzutan, ez? Eta Bilbon bai igual gertatzen da, baina ez hainbeste. Nik uste Donostin dela gehien bat, bere ez dakitu da letxiak, ala sistemak gero eta gehiago bultzatzen hasi direla turismoa eta hotelak sortuz eta bar, eta bai, arazo badakagu horrekin. Hirien tamainari begira, ez da egite. Donibane Garazin, ez dut uste turistifikazio edo gentrifikazio arazo handirik dutenik, edo Maulen, hiri txikiagoak ere badirelako. Baionak, akaso zertxo bai biziko zuen, badelako, Baionako Aldezarra bereziki oso ederra, badu hiri ondixeago baten jarrera hori, eta hor turismoaren eraginak ere nomeitetik izango dira. Baina esango nuke bai, Donostiak bereziki, eta Bilbok neurri batean, Bilboko Aldezarrean Bilboko jendea bizi da. Garesti ordainduta, hori ere esango dute, Bilbotarrek garesti ordaintzen dutela, baina jende gehiago bizidan Aldezarrean Bilbotik edo Bizkaiatik, Donostiako Aldezarrean esaterako Donostiatik edo Gipuzkoatik bizi direnak baino oso gutxi direla, ia baterez. Bai, guztiz. Eta gero, adibidez, artisten estudioak bai, igartzen da Donostiako jendeak kanpora joan behar dela, beren estudioa hartzera, azkenean lokalak oso garestia dira, eta ez daude lokali. Osea, Bilbon igual industria garaiko nabe gehiago geratzen dira, baina Donostin tabakalerako zona hortan behar bada, baina dago egoera supertxarto, ontsen immigrazioaren kontu honekin gainera kriston trifulkak eta ari dira gertatzen, eta ez dago besterik. Osea, edo Astigarraga garazoiaz ja eta bertan sortzen duzu zure estudioa, edo bertako alkilerra dira oso garestiak. Orduan, adibidez Bilbon, igual bai daude espazio gehiago, edo Gasteizen alokatzeko lokalak eta askoz bemerkiagoa dira. Orduan, nik uste dut aldutela bertako artistak, ez? Bertan geratu. Eta adibidez, Frantzian edo, Baionan edo gertatu aldana da, bertan askoz laguntza gehiago dituztela artistek gu baino. Estatuaren eragina. Estatuaren, igartzen dela pilua. Bai, hemen ditugu hainbat eskumen gure ganatuta iparraldeko lurretako hainbat jendeek nahiko lituzkienak, baina gero era berean estatuaren zentralismo horrek erean baditu kultura arloan hainbat abantaila eta hori hor dago. Nik netzako badago, testonen amaieran oso zati ederra, gure dardara ederra delako, gure desira zentrala delako, haraka dezagun zapaltzen dugun lurra. Lokaztu dezagun sistema munduan. Eta zuek itzegin honen inguruan, ez dut nik itzegin, baina uste dut emakumeok espazio publikoan nola okupatzen duzuen eta guk nola okupatzen dugun badagoela aldea, ez? Eta zuek okupazio horretan bultza edo lekua egin behar duzuenaren sentsazio hori baduzuela, edo realitate hori bizi duzuela, ez? Bai, izan alda bai, eta desberdin egiten dugula lan bai. Osea, sartzeko horrez, pasio gehiagokin edo, azkenean, egia da, lekua bilau biadozunean, zure partetik bai beste entusiasmo bat ipintzen diozula. Eta, bai, poliki-poliki, egartzen da, emakumeak gero eta gehiago daudela arlo desberdinetan presentzialki. Eta, nik uste dut, poliki-poliki bagoia zela. Nahi oso interesgarri zait lokaztu ezagun sistema munduan, erlazionatzen dudalako baita lokaztea ekintzarekin, ez? Eta guazen egitera, eta egin baina guztian, ez? Bai, eta egin, eta orduan, feministaliak 30 ekintzaile elkartu ditu, egiten ari direlako, eta ez delako teorikoki bakarrik, hau praktikara eramatea delako. Eta oso interesgarria iruditu zait. Neri gustatzen zait, orain pixkat zuk aipatu duzunarekin lotutare, sismika arlo ezberdinetara darama, ez? Alde batetik esan duguna
sismika dira joan behar dugunean eta baina aldi berean esaten du sismika dira emakumek elkarrekin garatzen ditugun estrategia, gerra, disidentzia eta erresistentziak, ez? Azkenean sismika ere badela elkartzeko indar hori eta gustatzen zait bi aldeetara egiten dula, ez? Sismika alde batera eta gero bestera elkartzeko indar horretan. Eta zuk aipatu duzu 30, ez? Elkartu direla eta orduan elkarlanean eta elkarrekin zenbat egin daiteken eta boterea ere hortik datorrela pixka bat. Hori da, zegu hori gara kontzeptuekin bueltaka, baina guazen zehaztea. Bai, hoxe. Egitaragua, 30 horiek zein diren, denak ezingo ditugu esan denboraren gaitetik, baina bai, zer dago egutegian egun hauetarako? Bueno, ekitali eta jarduera desberdina daoz, itzaldietatik hasita, proiekziotara, mai inguruetara, daude pila bat gauza. Eta, ia denak dira tabakaleran, esan dugunez, ezagon dudan moduan, streaming bidez jarraitu aldirenak, eta kartela sortu du Raiza Alabak, dala beste artista bat, bai, esaten dozuten moduan, azkenean da, elkarlanean sortzen den jaialdi bat, danak emakumea dira, ingurugune desberdinekoak, eta toki eta espezialidade desberdinetakoak, baina danak, sortzen dute, jarduera hau, eta Raiza Alabak egin du aurten kartela, baina urtero bai artista desberdinak egiten dituzte kartelak, eta emakumeak izaten dira artista bai. Beste urte batzuetan adibidez izan dira Alasne Zubizarreta, Ainitze Sarasola, Satza Jauregi, eta bar. Claro, hainbeste jaialdi bakoitzean emakume bat, baina azken urteetan izan dira hauek. Eta Raiza Alabak ilustratzen dau kartelian oso garbi jardueren eta jaialdia ere leloa zein dan, eta esplikatzen du pixkat zertan datza feministaldia, ez? Eta berakin egon nahi gaur goizian, eta, erantzun desta indiot galera batzuk, berantzako, zelan izan da, lan egitea talde honekin. Zazkenean, kartel bat itxen dozunean jaialdi baterako edo edo zer gauzarako, azkenean eskatzen dut gauza batzuk, pauta batzuk jarraitzeko, eta nik usten eban, igual feministaldia entzako lan egitea igual beste modu, beste erabateko azala, prozesua, azkenean ez da berdina, zerbait oso itxia da honean, edo zerbait, ez dakit, zelan esplikatu. Zerbait oso konkretua danean, inbiadozunean, edo... Erabat askia denean, ez? Hori da, erabat askia denean. Eta orduan galetu dio, lehenengo galera izan da, nolakoa izan dan esperientzia feministalia lan egitekoa, eta nola jarri ziren berakin kontaktuan, ez? Zelan kontaktatu zuten berakin. Feministaldiarekin lan egitea oso esperientzia ona izan da, beraiek askatasun oso eman didate nik nahi izan dudana marrazteko eta kontzeptua berez garatzeko baita. Eta, nirekin kontaktuan jarri zen Leire San Martin, berak esan zidan hori aurtengo irudia egiteko, eta egia esan oso pozik jarri nintzen, ez proposamena heldu zitzaidanean. Eta ikusten baldin badozue kartela, ez dakit ikusi duzuten leheno, baina da, oso estilo goaz, Erraizak beti itzen daulan oso kolore fuerteekin, eta komikiaren kutsu hori daka. Eta iruditu jaita interesgarria galdetzia zelan egin zeban lan kartela sortzerako orduan, eta sortzeko prozesu hortan zelan sortu zuen konposizioa eta leloak zer ikusi zuen, ze zentzu edo eman zion kartelari, ez? Ideiako beto garatzeko egiten dudana da hitz-gakoak apuntatu kuadernotxo batean, eta horrek asko errezten dit lana, ez? Hitz bakoitzarekin irudi bait etortzen zaite, irudi konkretu batzuk etortzen zaizkit burura,
Eta horiek kontuan izan da, hasten naiz konposizioa egiten, marrazten eta horrela. Eta bai, eta horrela. Eta horrela. Eta horrela. Bien bitartean, streamingez jarraitzen gaituztenek ikus dezakete alako Raiz Alabaren portfolio moduko bat, raisalaba.com loturan edo egunean zuzenen ikus daitezke, azalpenik gabe, hola, gordinean, eta nik uste ikusten dela, ez, Mariak aipatzen zuen kolorearekiko figura nahasketa orgiestiko hortan, ez, nola moldatzen den, ez, artista arabarra, bide bat, ez, Raiz Alaba arabarra da, izena ere. Bai, eta gero, eta gainera argi ikusten da kartela ikusten balin badorzu, berana dala kartela. Oso representatiboa berana dala. Azkenean askotan bai, hori, igual lan bat itzen baldin badozu beste batentzako, beran estetikara edo bultzetzen zaitxu, eta hemen oso librak izan dira, eta ikusten da, Raiz bai oso komoda egon dela, ez, lan hontan. Eta, bueno, Raiz Alaba kartela egitaz aparte, Tupuz taldearen partaide da, eta gaur Tupuz taldeak egiten dute, bueno, dauz bostetan eta kaleran inguru baten, artista eta sortzaile desberdinak, direla Tupuz kolektibokoak, gero Euskal Herriko neska gazteak elkartea, eta Guraize Agroseko hilapaindegi komunitarioak egiten dute mai ingurua. Eta, bueno, da pixkat, nik uste dut, mai ingurua izango dela gutxi gora bera, komunitatearen inguruan, ez? Esaten zenuten alen, gu, komunidadea, zelan lortzen dugu, danon artean emakume guztiok, zerbait, ez? Batzen, ez bakarrik independienteki. Eta Tupuz dalea gainera, sortzen dauen bigarren alea, dala presentatuko dutena, aurkeztuko dutela feministaldian, da gu inguruan, aurrekoa zan ni, eta hau da gu, eta da komiki bat, bueno, Tupuz taldekoa dia, komiki gileak, Donostin batzen dienak, eta sortu zuten lehenengo alea, oindela pare bat urte, eta aurten fitxatu dituzte artista eta ilustratzaile berriak, eta sortu dute gu. Aurrekoa zan ni, eta ingua da gu. Eta hori, eta errepresentatu nahi du gu zer den bakoitzarentzat. Eta emakumeak dira denak estetika bat jarraituz sortu dute komikia, kolore batzuk jarraitu, bueno, gutxi gora bera, koloreak dira aman komunean dituztenak, gaia eta koloreak. Direla urdina eta laranja, eta Raizak parte hartzen du bertan. Eta, bueno, interesgarria iruditzen zitzaidan bebai, jakita, kartela zein izan da, kartela egiteko prozesua, baina zein izan da bebai, Tupuz taldeko bat izatea, eta zelan sortu duzun zure ilustrazioa edo komikia bertan ipintzeko, ez? Eta zelan sentitu zaren, eta zelan sortu zenun, eta zein izan zen prozesua. Azkenean ez da berdina kartel bat egitea, edo komiki bat sortzea. Eta hori digu. Tupuz kolektiboa idatzi ziatenean parte hartzeko gu liburu berri honetan egin nuena da gidoi barik marrazten hasi, eta marrazkiak berak ideiak ematen zitzaidan historiarekin jarraitzeko, ez? Orduan oso era natural eta, bueno, hori erraz batean basi nintzen historio bera eraikitzen. Bueno, Maria, osteguna da gaur, baina oraindik gaur eta bihar eta etziko eguna geratzen zaizkio feministaldiari, ez dakite baditutu nola begiz jota gore entzuleentzat gomendagarriago sentitzen dituzun ez dakit ekitaldi, planak, gauza asko gertatuko dira. Bai, pasoko dira gauza asko, ondiokan. Bosterdietan gaur hori, mai ingurua, gero zinemanaldia daue bai, zazpiretan artista batzuk sortu duten lanaren inguruan, Nuk BAD da proiektua, eta Kinela Nuk eta Andrea BADek sortu duten lana proiektatuko da. Beraiek ikusentzunezko artista dia eta instalazioak eta performantzak egiten dituzte, eta proiektatuko da
pelikula bat edo, pelikula bat, eta beraiek sortu dutena, eta gero egingo dituzte, kolokio bat egingo dute. Eta bihar bebai badaude gauza interesgarriak artearen inguruan, ze, egongo dira museoetako eta arte munduko 3 emakume, eta egingo dute arte praktika garaikiaren ingurua mai inguru bat bai, eta izango dira Beatriz Erraez, Elvira Diangani Ose, eta Jaiza Hernández Velázquez. Bat da Artimaren parte, bigarrena da Magako zuzendaria, eta hirugarrena da Goldsmith University of London egiten duena lan. Eta, beraiek, egingo dute pixka, mai inguru bat eta elkarrizketa bat artearen inguruan, gaur egun emakumearen papela zein dan arte garaikidean, eta nik uste dut interesgarria egon aldala, bebai. Eta hau izango da, 11etan ez, 6etan, barkatu. Arratsaldeko 6etan. Arratsaldeko 6etan. Bihar ostirala arratsaldeko 6etan. Bixar, bai. Gero, 7:30 dau Elena Proust aktivista, bebai, Tabakaleran. Berak, beran solasaldia emango du, hitzaldia. Eta gero, gabean, barkatu, 9:00 dau kontzertua, Eulat Salvadorrekin, Ines Osinaga eta Lorea Argaratekin. Ikaragarrizko itxura dauken abide bat. Itxura ona nik uste dut guai egon aldala. Hor dabiltza 3 sareetan saltxeatzen, eta denoi hola... Bai, ikuskizunak Mauriziak ez du inorril izena du, eta uste dut hartu Ez zuen inorril, ez da? Ez dau. Mauriziak ez dau inorril. Ez zuen ulertzen. Mauriziak ez dau inorril. Traola Mauriziak ez dau inorril, zehatzago esateko. Eta uste dut hartu dituztela Mauriziaren kopla batzuk eta autotunea sartu diotela, eta oso politia iruditu zait Ines Osinagak azpimarratzen zuela hau azaltzekoan Mauriziak jotzen hasi horretik haupa Maurizia esaten zuela. Eta hori badela zaintza herritu bat, eta motivazio bat, eta autoestima batik, eta ni Inesekin adoz hasi behar dugu hori egiten. Eta uste dut Maurizia Aldeiturriagaren garaian autotune egon balitz. Ark ere abiliko zukela. Ze beti ibili zen hiruzpalo pauso horretik. Noski, gora Maurizia. Gu Maria Romero Laspiora gurtzeko pentsatzen ari gara, baina beste zerbait geratu bat zaigu hortxe aipatzeko... Larun batian bebai badauzela gauzak, eta bukatzen dala dana festa batekin, Magma Mia, eta gero dau show brava bebai DJ batekin, osake pixka danetikan badau kontzertuak, DJ-a, itzaldia, dana. Gogoraratziko dugu, programa jarraitzeko webgunea. Bai, gogoraziko dugu, tamen bilan ebilen. Feministaldia.org. Vale. Edo bestela Tabakalerako horrialdean bebai badao programazio guztia. Maria Romero Laspior, eskerrik asko, aspaldiko partez etorri zara gurira eta goxo-goxo, gara? Bai, urrengora arte. Izan ondo. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Batura ziklo aitzindariak diasporan ahaztutako euskal musika klasikoa berreskuratuko du, nazioarteko musikariekin. Alaxe jakinarazi zuten atzoko aurkezpenean jaialdiaren bigarren edizionek Amerika eta Europako artxiboetan hamarkada luzeetan galdutako euskal musika klasikoari balio eman nahi diola. Eta Gipuzkoako hainbat herritan egingo diren
formatu txikiko 8 kontzertuetan, hoiek izango ditugula entzongai. Josu Okinena musikariak bultzatuta euskal musika klasikoa eta nazioarteko errepertorioa lantzen dituen lehen zikloa da hau, Batura zikloa, eta bere bigarren edizionetan, aurrekoan bezalaxe mundu mailako artista ospetsuek interpretatuko dituzte euskal herritarrengana hurbiltzeko hainbat eta hainbat pieza. Estreinekoan areto guztiak bete zituzten jaialdi arrakastatsua izan zen eta orain Batura zikloaren bigarren edizioa dator. Ekimena aitzindaria da esan bezala bere generoan euskal musika klasikoa eta nazioarteko errepertorio hori uztartzen eta aurten 2021 geratzen zaion zatitxontan eta 2022an 8 errezitaldi izango dira, zehazki kamerazkoak eta formato txikikoak, ala Errusia edo Italiako nazioarteko artistek interpretatuko dituzte euskal publikoarentzat. Josu Okinena piano jotzaile, ikertzaile eta irakasleak sortutako ziklo berezionen bigarren edizioak berreskuratu eta balioetsi egin nahi ditu, esan da bezala euskal diasporan hainbat hamarkadetan idatzi eta ahaztutako euskal musika klasikoaren altxor txikiek. Josu Okinena gurekin dugu gaur bideodiaren bestaldean arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera, Josu. Atxaldeon zuegi. Aurreko urtean ere hartu genuen tartetxoa Batura zikloaren inguruan aritzeko, baina hainbat jenderentzat oraindik ere nahiko berria denez, izango da ez ezaguna eta galdetu behar dizugu nondik sortu zitzaizun Batura zikloa sortzeko behar hori, edo akaso beharra bera hortxe ote zegoen artxiboetan galdutako altxor txiki horietan, ez? Beira, alde batetikan artxiboetan ikustet bazeola beharroi. Artxiboetan egiten dute egin behar dutena, da mantentzea musika, mantentzea dokumentuak eta eskuizkribuak. Adibidez zoragarri bat daukagu Euskal Herri mailan Eresbila artxiboarekin, eta hor dazkagu fondo dokumental batzuk izugarri ondo daudela eta beraiek egiten duten lana zoragarri da, hoi dudarik gabe. Baina nire karrera artistikoan, ni mundu mailan egiten dut nire karrera artistikoa, eta hor konturatzen ze askotan, jende askok eskatzen dizula, edo galtzen dizu nolakoa da Euskal Herriko musika, entzuten dutelako. Ez bada entzuten, zailagoa da ezagutzea. Eta orduan, nik uste dut importantea dela, dudarik gabe, eskuizkribuak azertzea, dokumentazioa, artxibo baten gordeta izatea, baina azken pausoa da, hoi kontatzea, edo hoi musikan jartzea, soinuan jartzea. Eta horretarako, azken helburua prozesu hortan, ni ustez zalantzarik gabe zala, horrelako programazio bat martxan jartzea. Horrela hasi ginen, kontratu ginen artista batzuk eta nire kolega batzuek ere eskatu zidaten bere errepertorioetan jarri nahi zutela edo sartu nahi zituztela Euskal Herriko piezak, eta hori zan hasiera, bereziki behar bat jarraitzeko errepertorioak handitzen eta ezagutzen Euskal Herriko musikaren repertorio importantena. Josu, ala ere, zure joera hori edo lan hori ez da guztiz berria, esan nahi dut bazenuen euskal musikak berreskuratzeko eta diasporarekin alako harremanik, esaterako entzuten ari garen Euskadiko Negarra, Tomas Mujikaren pieza hau, bada ez, Euskal Herrian, hain zuzen ere gure Tolosa maitean jaio, baina Uruguaien bizitza musikalaren zatia handiena egin zuen musikari baten pieza ez, eta zure Aradak diskoan, oso berria den diskoan ere, hortxe dago ez, beraz, badago ez, joera bat edo izan da zuri ibilbidean esan da bezala, atzerria eta euskal musika zertxo baitu uztartzeko eta oso aintzat hartzeko ez? Begira, nik beti esaten den gauza berdina. Nik juten naizenean zerbait komunikatzea edo zerbait erakustea, beti ni naiz ikasten dena. Nik ikasten dut herri hauetan. Nik enteratu nintzen zintzen Tomas Mujika Uruguaien. Ez Euskal Herrin, igual nire errua izango da. Baina nik ez nekin ze garrantzitsua zeukan Tomas Mujikak kompositore bezala Montevideora iritsi arte. Zetikan berak ikasizun Tolosan bai mokoroakin, bai gorritirekin eta bar. Baina gehoia gaztea zanean oaindikan, eskaini zioten Belgikan, Uruguaiera jutea. Eta han bihurtu zen, kompositore
onenetariko bat. Eta ez bakarrikan konpositore bezala, baizik eta antolatzaile bezala, eta baita ere sortuzun Teatro del Sodre deitzen dana, hor dala instituzio bat, izugarri importantea, baina Amerika mailan. Eta orduan, nik askotan ikusten dut, hemen Euskal Herri mailan ez gehala konturatzen, horrelako personaiak edo horrelako musikariak existitu dira, eta gaina bere jaioterria Tolosa zan. Eta nik uste dut importantea dela, komunikatzea bai Euskal Herriko publikoari, eta bai Amerikakoari, nolakoa dian altxorra hauek. Ez zaitez errudun egisentitu Josu, ze ni Tolosarra naiz, baita Goiuri ere, ni ere musikaria naiz, Eduardo Mokoroa eta Felipe Gorritio Sanbelaren inguruan zertxo baitez gehiagin ikertzeko lanak ere hartu izan ditu nire ibilbidean, eta zuri egiten ari garen entrevista hontan deskubritu dut nik ere Mujika jauna. Beraz, ez zaite errudun egisentitu, ze besteok igual kulpa gehiago badaukago. Nolako izan da Josu harreman hori diasporarekin? Badirudi folklorearen ikuspegitik beti izan ditugula lotura gehiago eta oraindik ere badaudela, baina badago ez eta erakutsiko duzu, erakusten ari zarete, folkloretik arago musika jantziagoan ere badagoen ez lan bat eta ezagin nolako izan den harreman hori, nola egin duzun ikerketa lan hori, diasporaren gizartearekin harremanetan, oso artxiboetan sartu eta modu oso romantikoan eskuizkribu eta partiturak topatu eta hauek irakurtzen, nolako izan den lan hori? Beida, hori inglesez esaten dute hau dela serendipity. Serendipia, kasualidad. Noiz aritu ginen atzo serendipiari buruz? Ze ona, atzo bertan aritu ginen serendipiarekin. Nik uste horrela gertatzen dira gauzak. Adibidez, 2014an Estatu Batuetan nengoela bira baten, kontzertu bat egin nun Renon, Nevadan, eta antopatu nintzen Xabier Irujokin, Xabier Irujo diasporan oso persona, historiadore, doktore, ikerlari, bezala, nik uste dela erreferente bat, dudarik gabe, eta bera etorri izan nire kontzertura, eta horren hasi ginean hitz egiten, eta ikusten, utxune bat zegola, inglesez zegolako ezer idatzita Euskal Herriko musikari buruz. Eta hor hasi ginean, pixkanaka, mapa bat egiten, eta horrela berak planteatu zidan idaztea The History of Basque Music, Euskal musikaren historioa, eta hori egiterakoan, konturatu nintzen, edo galdetu nion nire buruari, ea zer dan Euskal musika. Eta Euskal musika ez da bakarrikan Euskal Herrin egindan edo sortu dan musika, baizik eta jende askok edo konpositore batzuek ere konposatutako musikak Euskal Herritik Eta orduan, imaginatu Estatu Batuetan, Xabierrek ere ikerketa asko egin ditu diasporari buruz, eta orduan junitzen bai Txilera jotzera, Argentinara, Estatu Batuetan, Kubara junitzen, Uruguaiera, eta orduan hasi nintzen eskuizkriben bila, eta gehoia jendeak ere deitzen dizu komentatzeko, begira hemen dazkate eskuizkribu hauek, nire atxonaren aita zan Euskal Herrikoa, eta berak zitun etxen hau, eta orduan hori dena zertu behar da, begiratu behar da, eta benetan ondare bat agor, askotan ez degula baloratzen, edo nik uste dut ezagun falta dalako. Josu, zuk aipatu bezala, egia da, artxibuek lan hori egiten dute, gauzoiek bilduta badaude, gero erronka ez, eta kaso beharra, aipatu bezala, hori jendaurrera eramatean dago, eta hori da egingo duzuena, baina gainera, konposizio horietako batzuk lehenengoz interpretatuko dituzte, kontzertu didaktikoak izango dira, gertukoak, esplikazioekin, nolakoak izango dira kontzertu horiek, formatu txikien izango direla esan dugu, baina gainera badute pedagogiatik ere. Hori da, kontzertu txikiak izango dira, niri gustatzen zait planteatzea horrelako musikak ganbera formato baten. Nik ez nuke esango didaktikoak dienik. Zatik, didaktikoa esaten dezunean, badirudi zerbait irakatsi behar diozula publikoari. Eta publikoa oso azkarra da. Publikoak oso ondo ulertzen du. Baina nik uste dut, importantea da, informazio batzuk jakinaraztea publikoari, zatikan geho percepzioa desberdina da informazio
horrek baldin baduzu zure buruan. Zure sensazioa desberdina da, eta baita ere, zabaltzeko imaginazioa. Nik uste dut hori oso importantea dela. Eta orduan, testu inguru bat kokatzea eta behintzat idei batzuk eukitzea hori entzuteko nik uste dut lagungarria izan daitekela. Orduan hori da ideia, formatu txikiak eta bai testu inguru txiki batekin, nik artista bakoitzak egingo du hori, kontatzea pixkat berarentzako zer izan da jotzea hori edo interpretetzea musika hori, zeharo berria dala beraientzako, eta hori konpartitzea publikoarekin. Josu, ez dizugu denbora askoz gehiago lapurtuko, ze badakigu klase artean zabiltzela eta tartetxoa hartzea ere eskertzen dizugu, baina azken galdera eta nuke nahi hemen errenuntzion harrapatu Josu Okinena, kontzertu horietako baten bat 2021 honetan izango da, lehenengoa noiz izango denetan on badakigu dagoeneko? Igande hontan izango da lehenengo kontzertua, Victoria Eugenia Antzokian, klub aretoan, arratsaldeko 7:00. Eta horre izango dugu Rafael Agirre, gitarrista mundu mailako onenetariko bat. Eta berak estrenatuko ditu Tomas Mujikaren 2 pieza. Bata Euskal Suite eta bestea dantza. Lehenengo aldia da nik uste dut joko dala Euskal Herri mailan pieza hau. Oso zaila da esatea estrenen aldia dala, baina nik uste dut inoiz ez dala interpretatu hemen. Beraz, nik animatzen dut jende guztiare hurbiltzea. Igandean, Victoria Eugeniako kluba aretoan, arratsaleko 7:00, Rafael Agirreren eskutik, Tomas Mujika, musikari euskaldun eta gero diasporaren zati izan zen, Uruguayen bere bizitza amaitu zuen, musikariaren Euskal Suite eta dantza estreinoa den ala ez, ziurrenik ez dugu inoiz jakingo, baina zalantzarik gabe aspaldian eta oso gutxitan edo inoiz entzun diren piezak entzuteko aukera izango da. Lehen ere aipatu dugun eta Josu Okinenak zuzendu duen Batura ziklo honen baitan. Josu Okinena, mila esker, eskertzen dizugu benetan guretzat tarte hartu izana eta arrakasta asko izan dezala zikloak eta igandean, jende mordu horbil dadila Victoria Eugeniara kontzertu hori gozatzera. Zoragarri, mila esker zuei, benetan. Izan ondo, aio. Eta entzuten ari garen hau, soka dantza bigarrena, Olazaran Destellarena Josu Okinenaren Aradak diskotik, baina zaudete hor, ze segituan askoz gauza gehiagorekin ere, goaz aurrera, asteko goiuri musika gehiagorekin. Ni bestelako musika batekin. Bai, desberdina. Desberdina. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bariku gaua da, bihotz bakartien klubean. Eta atzamarrik ez duen piano joleak biltzeko kantuaren lehen notak jo ditu. Astiro urreratu dira katamaloak, bihotza kateatuta, pausuan arras, gorputzetik 2 metrora. Aurkezle mutuak emanaldia berehala hasiko. Gaurko egunez santzuen aurkezle mutuak emanaldia berehala hasiko zela, baina duela 10 urte azaroaren 18 zen Katamalok
bere azken kontzertua eskaini zuenean, gaur bezalako eguna, eta, bueno, orduzik utxunitxoa utzi digute, katamalotarrek, baina kantu mordoa ere bai, eta hau bezalako zuzeneko grabazio ederrak Platerona kafe antzokian izan zen, eta gerora antolatzaileek edo Plateronako jendeak jakinarazi zuen, Plateroenan inoiz zale gehien bildu zituen kontzertua izan zela. Ez dakigu gaur egun horretik horrelaxe izango ote den, baina diskora grabatuta geratu zen eta bada neurri batean euskal musikagintzaren historiako aletxo horietako bat, eta gaur lehen aipatu dizugu, Nerea Urbizuri eskatu diogula oroitarazteko edo kontatzeko guri, zer zekarkion burura, gaur 10 urte betetze horrek, eta lehenengo erantzuna izan da, enekien ezer. Eta bigarrena, lehen esan dizadan bezala, baina bai, ordun negoen kontzertu bertan, eta tira, hauxe kontatu digu. Egia esan ez nuen gogoratzen Katamaloren azkeneko kontzertuaren data, baina bai joan den urtean, urrialdera edo, Katamaloko kide batek pasazidan Plateruenako argazki bat, gure azkeneko kontzertuko argazki bat horre aldagelatan. Eta orduan bai etorri zitzaizkidala burura irudi batzuk, ez? Adibidez, kolaboratzaile asko egon zirela, adibidez Kukubiltxoko jendea, Etxaun Lekue eta Igor Elorza esango nuke bertsotan ere aritu zirela, koplak botatzen, baina dena eszenarioan, baino alde batetik ikusi dituen gauza horiek, eta orduan oroitzapen gutxi ditut, bai? Eta baina bai oso hunkigarria izan zen, eta tartean gogoratzen dut aurdun nengoela, baino nire Katamaloko kideek etzekitela oraindik goizegi zelakoz. Entzuten dira jendearen txaloak eta oiuak, eta aipatu dugu bezala, Plateruenan zale mordoa bildu zen. Edo hori jakin dugu, baina Nerea berari ere galdetu diogu honen inguruan. Gogoan dut, gure emanaldietan hasieran oso jende gutxi joaten zela, ez zuen jendeak ezagutzen, baina gerota jende gehiago hasi zela biltzen edo batzen, ez? Eta Plateruenakoa izan zen pasada bat. Agertokian nengoenean eta kontzertua hori alde batetik ikusten nuenean, kolaboratzaileak eta ikusten dituenean, sekulako jendetza ikusi nuen, jende pile bat, bero ikaragarria, eta gero jende guztia gurekin batera abesten. Hasieratik bukaerara, txalo zaparra da, hori ez, gertutasun hori eta kriston giroa sortu zen, hori oso gogoan dut. Guztu saiespean, bihotza somatzen dut, eguzki eskean. Berriz minau, luze dira. Baintxe ikusi dut Twitterren, jadanik urte batzuk dituen txio bat, eta jartzen du. Norbaitek galdetu zen, zein da zuen fantasia sexuala, eta beste norbaitek erantzun, Katamaloren mina hua bestea desafinatu gabe. Luze dira. Zerronka zaila jarri dizkiguten Urbizu tarrek eta konpainiak. Bai, ez da errexia ez? Orain diozula? Bai. Eta Durango kazoka badator edo datorrela, ondo bidean badator koronavirus ditxosozkoa, eta horren inguruan hartzen ari diren ditxosozko erabakiak, eta hartzen ez diren erabakiak, eta dena jarri du pixka bat dantzan euskal musikagintzak, euskal literaturak, euskal kulturak oso beharrezko duen itzordu bat, eta oraintxe esan genezake Durango ari dela borrokan, presentzialtasun hori mantentzeko, bizirik egoteko ezur eragizko kontzertuetan eta ezur eragizko salmentetan eta ezur eragizko hartu emanetan, eta kontzertu horiek Plateruenan gertatuko dira noski. Gertatzen badira, baina momentu hartan Plateruenak ere, beste gaztetasun bat bizi zuen, beste egoera bat, eta orduntxe, kontzertu hura baliatu zuten Katamalotarrek
grabazio hau oraintxe entzuten ari garen eta bueno, plataforma digitaletan ere entzun gaiden disko hau, plateroenak balia zezan haren eskubide ekonomikoak edo bereganatu eta horri batean, hiltzen ari zen proiektu bat, edo agur esaten ari zen proiektu batek bazuelako, ez? Bere azitxoa hor urte batzuk martxan bazera matzan, baina oraindik ere borrokantzen plateroenak kafe antzokiaren lur horretan ereiteko. Eta horren inguruan ere galdetu diogu Nereari ea ez dakitalako bakea edo sentitu zuten zerbait ereinez agur esatearakoan. Nola ez dut gogoratuko zertarako izan zen disko hau. Ez nuena gogoan zen, hainbeste urte pasa izana kontzertu ematetik diskoa plazaratu arte. Hori ez nuen gogoratzen, 2014an argitaratu zen diskoa. Eta pentsatzen bat gauza egin diren plateruenan orduztik, ez? Eta gure ekarpen horrekin aurrera jarraitu ahal izan zuen eta proiektu horretan sinesten genuelako eta hola erakutsi zuten, ez? Gauza asko egin zirela eta hori, orain penaz itxi dutelako eta urtetxo honetan bere utxunea somatu dugu, ezta? Baina itxaropenarekin ere berriz zabalduko dutelakoan eta gauza onak eskainiko dituelakoan beti bezala. Askok irudipena du, askok itxura utxetik, ez barruz ezagutzetik, aibistaratuko banu. Eta hoxe, Nerea bera, kantuan, gaur egun emekantakeko kantuen sortzaile, konposatzaile, eta proiektuaren arima ere bada, baina bidean, musikagintzan gauza handiak egin dituen emakumea, piano jole aparta, garai batean arpaiole ona eta literalki esan da, ez brometan aritzen zelako, eta zalantzari gabe musikari handia. Eskertzen diogu Nerea Orbizuri, Katamaloren 10. urte hurren hau gogoratzeko, guretzat hartutako minututxoak, eta Katamalo izeneko kantu honekin, aurrera egingo dugu Katamalo gogoratuz. Askok irudipena du munduan agolatentuz, askok irudipena du munduan agolatentuz, irautzaile pentsamentuz, bai etxerako ere banu, irautzaile pentsamentuz, bai etxerako ere banu. Askok irudipena du apala naizela oso, askok irudipena du apala naizela oso, hitz ez da jarreraz gozo, bai mikatzetik ez banu, hitz ez da jarreraz gozo, bai mikatzetik ez banu. Askok irudipena du ni beti naizela grazi, askok irudipena du ni beti naizela grazi, eginta eginarazi, bai tristurarik ez banu, eginta eginarazi, bai tristurarik ez banu. Askok irudipena du polit naizela talirain, askok irudipena du polit naizela talirain, hain ederrain berezein bai euren begirik banu, hain ederrain berezein bai euren begirik banu. Askok irudipena du egin dio dala gaurbe, askok irudipena du egin dio dala gaurbe, arro bizitzari aurre bai zertaz arrotu banu, arro bizitzari aurre bai zertaz arrotu banu. Barruz mamu biztitan nura gabezi, barruz mamu zerbistan nura gabezi, zuk ez zoin zarain berezi askok irudipena du, zuk ez zoin zarain berezi askok irudipena du. La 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 la
Zalantza sortu zait, kantu entzuten genuen bitartean ni erratuta oten nintzen, baina ez ondoari nintzen, aurten plateruenan izango dira ahotsenean ohiko izaten diren kontzertuak Durangoko azokantzear, beraz, berpiztuko dugu, pixkanaka. Keep Calm and Bigarren Kafea. Maritorena, dantza! Zizarandia, dantza! Jop! Soak erantzunak balitu bezala, isilune kurratu dizute azala, aizeak edo nora eraman ditzala, galdera guztiek sortutako itzala, agia zalantzek mantetzen. Arte eszeniko heldu behar diogu ostegunero legez eta Oiana Maritorenak enbek badakartza plan mordoa. Gaurtik hasita osteguna azaroak 18 arratsaldeko 5 eta 16 minutu naiz irratian gara, Bigarren Kafean, eta baditu, plan pila. Bai, jakina. Gaur batzuk aipatu dizkigu, feministalia, baina guk beste arlo batekoak. Beste batzuk, Ez du ematen bizita batek dana, nahiko luken, norbairak nahiko luken dana gozatzeko. Baina, bueno, zerbait gozatzeko bai, ezta? Ikusi duzue komiki tira bat? Amets Arzaiusen lehengo eguneko hitzen inguruan? Berreskura ezakezu, Goiuri? Wow! Goiuri bere ala ingo du. Norbaitek bentsalezake, wow, Goiuri gain baloratzen ari zara. Ez, topatuko du. Bai, eta tita gainera. Erronka. Tu badakizu ze tira komikota zine izen goien, Goiuri aurkitu. Hortxe dijoa, zauriaren erdigunean gatz pixkat botatzera. Uepa, amets. Ez amets. Ametsen hitzetatik abiatuta. Baina, bai, uste dut ametsek irriparrea botako zuela, komiki hori ikusterakoan. Automatiko azturen, ta sentitzen den, baino behin eta berriz eroriko ez banin ziur nago nizalantzen gerlari, ezinezkoa nukela, ere muturrean izarra ikustea, paso galdatzen den bakoitzean, ametxetan korrika itxasora. Baina, bien bitartean, Oiana guk helduko diegu, ez? Planei edo... Bai, jakina, gaurko badaukagu lehen plana. Hernaniko Biteri kulturretxean 7:00 Lubaki lainotxua ikusteko aukera izango duzue, teatroaren azken lan hau. Gogoratzen baduzue, Lubaki batean 2 pertsonek topo egiten dute eta 3. bat ere hortik ibiliko da. Atzerrian lurra garratz, gaur Seranteseko kulturaretoan 8:30 ikusgai egongo da, eta igandean berriz Bilabonako gure antzokian arratsaldeko 7:30. Kopaz kopa lana, ez dakit gogoratuko duzuen, ezkonagur batean, taberna batean, 2 gizon ezkonagun horretan daude, eta 2 emakumerekin elkartuko dira. Eta hor, berriketaldiak eta beste zerbait sortuko da akaso. Eibarko Koliseo antzokian gaur atxaldeko 7:00, eta igandean berriz, Getxoko Musike Berrin, arratsaldeko 7:00. Eta antzerki eta txokolatea zikloa aipatu genuen, Laudion gertatzen zela hau, goxatu egin nahi dutela antzerkia eta txokolate momentu eder hori, eta erresistentzia arazo fisikoa da, ikusgai izango da gaur arratsaldeko 7:00. Korrikarekin hasi dugu gaurko saioa, eta Maite Aizpurua korrika gabiltzan mundu honetara gonbidatuko gaitu, baina ez korrika egitera, baizik eta geldi egotera. Eta topatu du, Goiurik? Baina zu hasi beharko zara. Bai, ingo dugu komikiaren errekreazio bat, bale? Ba. Goiuri tabiok ingo du. Bai, jakina. Ez, banekin. Uste guzu, bai. Jakina. Ikusieto ian hor, mikronbilar zatu. Ez alerantziz prestatzean indo. Bueno, honela dio. Bua, Goiuri, ikusi dezu Amets Arzaiusen bideoa? Serio, puto amo. Bai, oso ona da eta oso beharrezkoa.
instituzioek gure referenteak zaidu behar dituzte, bestela gureak egin du. Bai, serio, eske la hostia, Gora Euskal Herria, joder. Ostiralean 8 antzerkia dago, etorri nahi duzu? Eske poteo ordua da. Bum! Ipuña maite zina, buklean hasia, komedian desarikoak. Horixe, Euskal Herria eraldatzeko euskal kultura konsumitzea ere behar da, gauza asko behar dira, eta militantzia asko, eta noski inkoherentziak ere bai, baina bueno, pasagabe. Baina garrantzitsua Esan. agenda entzutea eta kontsumitzera joatea. Hori ba. Hortxe, adi denak. Gaur osteguneko planak bota dizkizuegu, justu xamar bazabiltzate, lasai biharko, erresago daukazue eguna antolatzeko, ze amuarekin abiatuko dugu ostiraleko agenda. Hori da, Amua bota dizuegu eta amua dakarzuegu. Amua Zumaiako Aita Mari antzokian, bihar ostirala, arratsaldeko 8:00. Larunbatean berriz, Hiriburuko La Perle antzokian izango dira 8:30 eta igandean Donibane Loitzuneko Arriet Baita Karpan atxaldeko 5:00. Beraz, ostiral, larunbat edo igande amua ikusteko aukera duzue. Ameriketako bidaia gaur gurekin izango dugu Miren Arrieta eta bestiak berak oraindik ez ditu entzungo, baina beregatik jarri dut. Eskakeitan, oraintxe dator. Egiten duen lotura, baina kasu ez du egingo. Batetik sartzen ari da. Ameriketako bidaia bihar ostirala Zarauzko modelon atxaleko 8:00 eta igandean Mungiako Olalde aretoan izango dira 7:00. Losers, Aitziber eta Jon ikusteko aukera Ermuako antzokian 8:30. Birritan bortxatua, 3:00 izango duzu ikusgai ostiralean, baina ordua oraindik zehazteke ez zuten. Erradikalak ginen, lana Urkabustaizeko Izarrako antzokian 7:00 izango da, eta luze edo motz antzeslana berriz Adunako Elizan 9:30 eta igandean berriz Deban atxaleko 6:00. Antzerki pixkatxo bat gehiago, mikroantzerki edo, tabernetako Mikel Martinezek egindako tabernaria lana, instrukzioak botatzeko ondo kaina bat. Hortako ere, instrukzioa behar omen dira. Akaso, Amorebita etxanon 6:30. Agurra, Lazkaoko Areria Kulturgunean, bihar ostirala, atxaleko 8:00 gogoratu, Kandido eta Inigo Gastesi. Oraintxe pasa dira, gu agurtzera, bigarren kafearen laborategira. Bai. Baina ez dira torri gu agurtzera, bereziki. Ama jatetxe amazkaldu dute, eta hortxe geratu dira izpilloan begira. Gustora. Eta gero dantza ikuskizun batzuk. Beethoven Biboi. Bilboko Campus Eliseosen ordua ere zehazteko dute, eta Beethovenen musika izango dute, eta batzuetan pianoa, beste batzuetan DJ-ak. Uste dut egunaren arabera aldatzen joaten direla musika. Eta horrek egiten duena da, ikuskizuna ere, egun bakoitzean ezberdina, eta bakarra izatea. Susto man omen diogu. Bai. Urrengo gonbidatuari. Bueno, hori gaindituko du, ez da asko izango beretzat. Moldatuko da, ez da? Bai. Estreinaldi bat, Inigo. Bai? Bai. Beste bat, esan dizu? Nola beste bat? Zergatik? Galdu ingara, ez da? Love Ladies on Fight. Txin. Eta... Agurra Lazkako arenia. Ez da estrenatuko, Zumaian estrenatu zuten. Zumaian estrenatu zuten. Bai, azaroaren 5:00. Duzu. Oi. Bai. Argi dago, entzuleek segurazki agenda primeran eramango dutela, baina Inigok bat-ematen ere faiatu intzen igun, bontan bai, nik esatea, arren bakarrik baina jarraitu ingo dut. Ze doako hau, ez? Bronka. Bueno, esan inbarnuen hori. Bai, dena, ala, zuek lasai sartu nekin, Zerrexa da, aulenarekin sartzea, Bueno. Estreinaldia hau bai, Love Ladies on Fight. Barakaldoko antzokian, atxaleko 8:00 izango da, eta benetako ring bat ikusiko dugu, emakumeak protagonista, emakumeen borroka libreko gau bat irudikatuko dute. Komedia dantzatu bat dela diote, beraz, nahiko proposamen interesgarria izan daiteke. Gauza bat, barkatu. Bai. Love Ladies on Fight? Zerbait da. Nola zerbait da? Ikuskizun bat. Bai, baina ez da abesti baten zati bat. Ui, ama. Ez bale, listo. Jartzazu... Gero kontatuko dizuet, niri ze abesti karri didan, hola perfecto kuadratzen zuna. Love Ladies. Love Ladies... Bai, Bai, baina ez. Eta pentsatu, nola nik letrekin nahiko txarra nahi zen, fijo da la abesti mitiko hori, nik beti kantatena, da letra izango zen, Love Ladies, baina, bale, listo.
Hortan aditua Goiuri da. Bai, horregatik. Abestietan, Baina musikan. ziurez ez Goiuri. Osea, nik esaten dudan abestia balitz, segituan zen. esango zeniake, hoi da, ez dakiz zer. Beraz, ez eman bulta gehiago. Bueno, ostiralean Barakaldon izango dira, eta larun batean berriz errenderiko Niesenen atxaldeko 8:00. Flamenko pixka bat, Eklat, Adriana Bilbaorena, eta honek ere asteburua bete-bete dauka. Gernika Lumon ostiralean 7:00, larun batean berrizen 7:00, eta igandean berriz Sopelako Kurtzo Kulturetxean, ordu berean. Aste honetan izan da flamenkoaren nazioarteko. Esaldi igual bota behar nun. Vale, ba. Esan bukatu. Aste honetan izan da flamenkoaren nazioarteko eguna. Biz bost. Oso zarra naiz, ez dakiz hor. Dakiz ez nahi. Begira, gaztetxoak bat baiz dio. Zuek, adinez oso diferenteak ez izango. Ez zinetela hitz egin esan nahi dorrek. Biz bost. Eta nik ezin detitzein norbaitek nire izena esan arte. Bost aldiz esan arte, ez da? Bea, miren, atxaldeon, ongitzerri. Kaske, ez nekin hitz egin ezake. Baixe, bai. Aitzate, nire kilitza dituen, gaurek dago, Piskat kaosa. Altxa pixka mikora zura horuntz. Bueno, nik abixatze dizuet, dakatela kriston trankazoa. Ala, nik ebai. Ez tulka, nabil, bueno, igual hau txanen abitza zait pixkat, bakatela pixkat monkitxu, ala... Baina baitzen nola, Ez beste. Baina ondo nago, ondo nago. No zaude. Ez da zer pasatzen, hemen agotxu guztiak onartzen. Kaixo, zer modu. Sekondo, eta ni. Beharki. Ui, bale. Ui, ama. Dara jolasten, Bai. Bene, beste ikuskizun bat. Autorretratos de pluma y espada. Victoria Eugenian izango da larun batean 7:00. Larun batean 7:00. Eta ostiralean nautani. Oindik. Bai, baina ostiralean ikusle eskola eskainiko da 6:30. Eta ikusle eskolan, Victoria Eugeniako klub antzokian, atxaleko 6:30, solasaldi moduko bat egongo da, taldeko 4 kiderekin. Orduan horretara ere norbait joan nahi badu, oso interesgarria izango da. Eta ikuskizuna berriz larun batean izango da 7:00, eta niri oso interesgarria iruditu zait. Konturatzen ari naiz, ikuskizun asko emakumeekin erlazionatuak daudela azken aldi honetan, eta hau ere hoietako bada. Barrokoko idazle ezberdin emakume idazleen testuak hartuko dituzte, eta testu horiek antzeztuak izango dira batzuetan zuzenean, beste batzuetan bideo bidez irakurriak, eta gero guzti hori guztia, dantzaren bitartez uztartuko dute. Orduan uste dut oso potente izango dela. Ni joango naiz. Ui. Eta poteoa? Poteoa ondoren. Ondo. Edo aurretik. Eta biak. Ironikoa zen. Baina eske biak egin daitezke. Noski. Esan nahi dut. Hori da. Ez da baten ordez beti. Baina amets futu amo. Bai, amets futu amo. Bai, beti. Bai. Baina larumateako aipatu ditut hainbat proposamen besteetan ere, larumatean ere badaudelako beste batzuk, eta literaktumen barruan zuhaitzak landatzen zituen gizona ere gazteztenan ikusgai egongo da Donostian atxaleko 5:00. Eta zuzenean igandera, ez? Inigo? Bai, zuzenean igandera. Zer dago? Igandean daukagu antzerkia eta txokolate zikloa. Tribiz baserri galdua. Laudioko Aiaraldeen, Aiaralde ekintzen faktorian, atope Aiaralde ekintzen faktoria sortzen ari dan mugimenduarekin, ze inguru hortan urte askotan bestelako lehorte kulturala egonda, eta badakit antolatzaien ahotan, orainik osatzen ari zaiela, jende gaztea, jende euskalduna, eta euren ekimenetara hurbiltzea. Beraz, hemendik deialdia, Arabarrok, hortxe duzue, Arabarrok, ematen du, besa zerbait, Aiaralde ekintzen faktorian, Laudion, arratsaleko 6:00 igandean, plan zarra. Ondo, Jana? Oso ondo, Inigo! Toma! Ni baina, asko zebat egitezuta. Eta gainerazuk esaten zenuena, ez? Egin nahi dutena da, txokolatearen aitzakia, eta bueno, proposamen ezberdin batekin, jendea hurbilara. Urrengo ekitaldia, esateko, Goiuriren laguntza barko zenuke, baina iristen ez bada. Bota, bai, bale, bota, 1, 2 eta 3. Porno versus Afrodita edo I love Gorka Urbizu. Ondarruko, beko zinin, atxaldeko 7:00. Eta azkeneko igandeko plana? Azkeneko dantza proposamena Meg Stewart and Mark Tompkins Gasteizko Artxumen 7:30, eta hau ez da ikuskizun huts bat, improvisazio tailer bat egiten aritu dira, eta horren erakustaldia egingo dute paisaia eta mugimendua uztartuz. Uste idazua bestia bukatzen dan bitartean, beste maite dut bat esaten? Ui, hola, papatean? Etorri zait, bai. Maite ditut garaipen poetiko txikiak. Nire kuadriarekin daugat aspaldi Kriston Borroka,
ze norbaiten urte betetzea da, eta 15 mezu, zorionak eta konfetiak eta ez da gizeta, gizona morro ematen dit. Eta ja, badaramat denbora esaten, baina, txoin, azaldu ondo, amorru ematen dizu? Ez durraragizko harremanik gabe, herri berdinean bizita, kuadriako 15 pertsona, baten urteak izan, eta WhatsApp mezu zerrenda ziztrin batekin, 3 mezuz behin, eskerrik asko kuadrilla jarrita, baten urteetetak pasatzea. Eta horren, esaten nien, nahi izan ordua, eta non hartuko deun tragoa, edo noa joango gehan mendia, edo zeingo deun, eta ikustega, eta nik zorionduko zaitut. Eta hor duntzan pizkat, Asensio kaskarrabiaz. Eta gaur, kuadriako atek idatzi dut, esan du, bihar nire urteak dira, eta gaur 6:30 datorren nahi, garagardoak nire kontu. Eta esan dut, bueno, ez da nein kaskarrabiaz. Olako eragin txikiak ere izan ditu. 5 erdiak, azken ordu erdia bigarren kafean eta luxuzko gonbidatua. Dagoeneko gurekin duguna ez dula eta guzti, baina moldatuko gara. Aurrera guaz. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Miren Arrieta Altolagirre, Donostia, aktorea. Txikitatik izan da neska bizi eta mugitua, eta bere ametsen artean aktore izatea zegoen. 6 urte zituela euskal dantzak ikasten hasi zen, eta ordutik beste hainbat dantza motatan ere aritu da, baletean, jasean, funkian, hip-hopean edota garaikidean. Telebistak eta batez ere goazen telesaiak egin zuen ezagun gurea eta gaztetxoen artean. Baina aurretik, Pablo Maloren Tarde para el Recreo film laburrean parte hartua zen. Goazen telesailean 3 denboraldiz aritu zen 2016 urtetik. Donostian batxilergoa amaituta Madrilera joan zen marketing ikastera. Eta bertan zegoela Work in Progress aktore eskolan izen eman, eta bertan aritu da azken urteetan. Marketing ikasketak alde batera utzi zituen bere aktore ibilbidea jarraitzeko, eta orain arte horretan aritzeko aukera izan du. Telebistan beste hainbat saiotan ere ikusteko aukera izan dugu. Iesaldia, Etxekoak, Altsasu, edota Netflixeko Las Chicas del Cable. Dantzan eta musikan ere trebea izanik, lotura hori uztartu du bideoklip ezberdinetan parte hartuz. Markel Gajateren Elmuga bestean, edota Iker Laurobaren Etxien Baltsa edo Udaberrian. Zineman lan egiteko aukera paregabea izan zuen Soinu jolearen semea pelikulan. Bertan, Teresaren pertsonaia indartsua gorpuztu zuen. Antzerkiaren munduan ere aritu da azken urteetan. 2019an egin zuen bere estreinaldia Oholtzan, Tantxakaren Utzi zure mezua seinalearen ondoren antzezlanean, eta 2 urtez aritu da Sara gorpuzten. Aktore bezala izugarri hazi eta ikasteko aukera eman dio lan honek. Eta ondoren Mireia Gabilondoren zuzendaritzapean jarri zen Ameriketako bidaia lanean. Azken hilabeteotan berriz ere Fernando Bernuesen zuzendaritzapean ari da lanean. Nire semea pixka bat motelago dabil soilik lanean. Eta azaroaren 29an izango dute aurre estreinaldia. Bertara joateko aukera ez dugunok ordea, urtarrilera arte itxaron beharko dugu lan honetaz gozatzeko. Bitartean, Ameriketara bidaiatzen arituko da Nerea Mazorekin batera. Eta gaur, gurean kafetxo bat hartzen. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Miren Arrieta Altolagirre. Kaixo. Arratsaldeon. Ze aurkezpena. Miren, hemen lehenengo galdera nik egiten dut. Nahiko galdera inozoa da kasu honetan zerantzuna badakit. Baina egin inbar dizut, ze saio honek bigarren kafe izena du, tarte honek kafe utxe izena du, eta Miren Arrieta kafezalea da, bai, ala ez? Oianak para egiten dute berak badakieran. Bai.
Nik ere badakit. Bai. Ja, eta pentsatu. Behin galdetu genion. Bai. Behin telefonoz, ez dakit ze emanaldiren atarian. Ameriketara bidaia estrenatu behartzuelako. Ia da, bai. Ba, ni oso kafezalea naiz. Kafe ba nahi ezu? Ez. Hartuet bat, bazkaldosteko ahi hartuet orduan. Zuere urduri. Urduri? Ez dakit, kafeak urduri itzote zaitun. Keba, sinilla de por si, kafe hartu gabe baita ba naiz, asin, por naturaleza. Bueno, estadistikan garbi dago, gero eta kafezale gehiago ditugula, arte eszenikoen protagonisten artean. Bueno, aste hona eduki genuen aurreko astean, Irutik iru. Kamikaz kolektiboa etorri zen, eta... Barkatu. Karo, zuetzinen. Austrian nebilen, Alpeetan zuek entzuten, eta hor esaten ari zaretenan guztiz egia, ez da? Oi? Bai. Irurek esan zuten kafea ez? Tea nahiago zutela. Bai, ez da? Bai, eta galderetako bat izan zen, azukrea edo zerekin, eta ez zuten zerrekin, eztiarekin, iraiak... Ez dut goratzen ja. Baina kaferik ez. Kaferik ez, ino. Urzikinaren zaleak orduan. Bai, da esan zen duten, infusiak ekarri bar genituela, baina ez dira zuen esan zeintzuk ekarri bar ditugun, ez? Ingo dugu, zerran alasai, prestatuko dugu, bai. Idoia da bila oskudunek ekarri zuen ona ur infusionera bat, baina inorketzuen ibiltzen. Ara? Bueno, ba, erabiltzen hasiko gea. Lasai. Kafea jotafok erabiltzen dugu ezpentsa. Bueno, miren, hasiko gara, zure ibildibidearen hasiera horretatik, telebistan hasi zinen guazenen. Bai. Nola gogoratzen dituzu garaiaiek? Zer izan zen zuretzat, garai hartan bizitakoa? Ba... Bueno, eski, esatetola aspaldi izan balitzu zela, baina berez duela 5 urte izan zen. Osa, ni hasi nintzen 2016an, guazenen. Eta, bueno, dakaten oroitzapena da oso polita egia esan. Izan zen oso intensoa, izan zian 3 urte, bueno, 3 udara oso grabatzen azken batean, ez? Egiten genuen ekainetik abuztu bukaerara edo, 10 aste izatezian. Eta, pues oso, de repente, 18, 19, 20 urteko udarak, beste gauza oso ezberdin bat egiten pasatzea, ez? Baina niretzat dudari gabe izan zen kriston eskola bat, zen ni hasi nintzanean hor, ez nekan ideiarik zer zan aktore bezala lan egitea, eta orduan, bai, beti esatetan ikasi nula batez ere zer dan grabaketa batera jutea, departamentu bakoitzakan papera rodaje baten barruan, eta lantaldea ere ze garrantzitsua dan, eta, bueno, bai, eskola, batez ere eskola izan zen, baina gero bai, lagunak egiteko aukera, ez? Eta egia esan guazenen ezagutu nun bai ekipo tekniko eta aktore talde guztiari kariño handia diot, eta nire bihotzan oso espazio berezia dakate. Bai. Begira, belaunaldiak aldatzen doaz, eta lehen aktore askok esaten zuten Goenkale, zela beraien eskola, baina Goenkale bukatu zen, eta agian orain goazen bihurtuko da eskola hori. Goenkale zena, bai? Izan daiteke, bai. Azkenean eskola, nik beti esan izan dut, Goenkale izan zela nire eskola, adibidez. Bai, gara hartan etzegoen guatzenik, eta Goenkale zegoen. Bai. Bueno, hortik Madrilera joan zinen, baina hasiera batean marketinga ikastera joan zinen, baina erabaki zenuen jarraitu nahi zenuela zure aktore ibilbide horretatik. Work in Progress eskolan izena eman zenuen. Bai, bueno, hasieran lehenengo sartu nintzen Korazan, beste antzerki eskola baten. Eta lehenengo hortan egon nintzen Korazan eta Zentral de Cine izeneko beste baten. Eta, bueno, gero hori, pasatu nintzen Work in Progress honetara duela 3 urte edo, eta justu hain ekainan bukatu dut. Eta egia esan izan da, bueno, pues izan dira 3 urte, lanean egonez naizen tarte horiek, pixkat jarraitzeko pixkat praktikan jartzen nire aktore doteak, ez? Aukera polita eta gainera nire oso familia polita sortu dut, eskolan, irakaslekin ere oso pozik, bai, oso gustora naiz bertan. Eta 2019an iritsi zen zure lehenengo antzezlana, esan dugu, utzi zure mezua seinalearen ondoren. Gustatuko litzake pixka kontatzea, ze izan den hori zuretzat lehen aldia zen oholtza batera igotzen zinena, ezta? Eske, eitek grazia handia, hau galdetzen, eta oian ahondan nirekin utzi mezua seinalearen ondoren. Bai, badakigu. Bueno, supongo igual... Gazat, esango zut, Mireia Gabilondok gainditu zuen hori, ez? Nik ez dut galdeteak. Bai. Beraz. Bale, barkatu nire, eski grazia ite ditxin. Bai. Moldatuko zea. Ez, galdera zena, zemuz... Oso, no? Bueno, sin más,
Lehenengo, bueno, entxaiatu genuen hori 2019 eske, zure zango izan. 2019an egon ginen entxaiatzen, eta, bueno, nigo atzet, lehenengo bolo auki genuen urnietan, ni egun hortan egon oso urduri, baina izan zen kriston esperientzia politaria esan, eta gainera izan dira 2 urte orduan, jartzen aizenan pentsatzen oain Madrilen abuztuan eukitugun azkeneko funtzioak, eta hor, 2 urteko jiraren ondoren hartuta pertsonaiak noraino ezagutzen genitun. Konpartuta lehenengo funtzioetan ni hasi berria estenatoki gainean, eta nola sentitzen nintzen, ikuster kriston prozesua gondala, eta azkundean niregan, eta egia esan hori, izan da beste eskola bat. Beste esparru baten, azken baten estenatoki gainean, baina utzi mezua seinalaren ondoren izan da kriston eskola ere bai. Ze polita. Gainera nik uste oso politia izan dela Mantzaion bukaera ez dakit esan daiteken badela edo ez, baina Madrilen bukatze hori elkarrekin egotea, ez? Pixu baten elkarrekin bizinen, udaran. Bueno, politia. Gauza bat, oraintxe inork ez gaitula entzuten, miren. Inork ez gaitula. Mikroak itxiko ditugu. Oso ondo. Oianak beti saltzen digu bere txintxo planta, bere ez dut bizitzan plater bakar bat utzi, bere bla bla bla, eta txoritxo batek esan diogu Madrilen, bueno, pixka esmelenatu zala. A ver, eska da, pregunta trampa, galdera tramposoa zen. Ez, Oiana oso txintxo gainera momenan hori hilabete batera bizitzen de kompis de piso, eta egia da, oso txintxoa dela. Baina, izan daiteke agian behar bada, pare bat gauetan, pixkat desmadratu inan. Hori izan daiteke. Baina ondo. Baina ondo, beti txintxo, beti. Bai, claro. Eargi pasata. Azken gaua polita. Exactamente por quién acabé llamando a este contestador. Era la primera vez desde que vivo en Madrid que me acostaba con un hombre fuera del Xanadu. El ser humano nace, crece, se casa, se reproduce, se divorcia y se muere. Y ahora toca que me dejes. Quizá fue por lo de los niños, pero tú le darás la vuelta. Bueno, gaztelerazko bertsioa jarri dut, Madriletaz ari ginelako. Ai, Marini. Besterik gabe. Marini. Goiuri ikusten izan zan Madrilen. Bai. Eta Inigo Tolosan. Bai. Bueno, zubietan. Tolosan eta Madrilen. Nik Tolosan sufritu nun gitarra bat enola zaintzen zuten ikusita. Dena ez dugu kontatuko. Hemen izan zen gitarra eroizitza horretik esan ez du. Eta gitarra hori gainera etan zurea? Ama, sekretu guztia. Ez da nerea gitarra hori, ez dugu esango horren azten, baina gitarra hori ez den. Hori da, Iker lasai ez diogu inorri kontatuko zure gitarra erori zela. Iker Lauroba, ez dizut berriro kontatuko, gau hartan esan izun bezala gitarra erori zela. Ezen erori, Iker ez da ia. Bueno, galderaren bat urti badao. Ui, ama! Bai, egongo da. Egongo da, ze ez duzu jakingo, baina hemen, asterik astera galderak kateatu egiten ditugu. Alegia, datorren asteko gonbidatuarentzat Oianak zuri eskatuko dizu galdera bat. Orainik ez dakigun hori izango den, edo akaso bai, baina idatziko dizu Oianak astean zehar. Baina horreko asteko gonbidatuak zuretzat utzi du galdera bat, eta hauxe da. Ohandik goratzet gure lehengo aldia, gure lehengo elkarrezketa, Zarauzko Arginanon, zu ardo bateraten, Bilok Teresai buruz hizketan. Eta galdera da, ze esango zenioke, ze konsejo emango zenioke ordungo Mireni? Ze konsejo emango lioke Miren honek, ez? Madritik pasa ondoren eta indituzun lan guzti hoien ondoren. Bum. Amankai. Joe, ze galdera, Gaina egia da, ezagutu genuen elkar Zarautzen, duela 4 urte horrela, niri mantzatenean soinu joraren semean Teresaren papera, eta nola berak, kontatuko zizuena. Ez zun kontatu, beraz, bai, galdetu barri zuen. Berak egin zuen antzezlanean Teresarena, eta papera mantziatenean jarri nintzen kontaktuan berarekin, eta Zarautzen hartu genuen Arginanoko terrazan,
Bale, nik ardo txuri bat. eta han ginen pertsonaiaren inguruan eta hitz egiten, ez? Eta gerora ja kointzitu dugu lagun asko azkagulako komunean, eta parrandetan, eta gero torriztan erarizkuneko txat, eta gain laguna gea, baina hor izan zen gure lehenengo kontaktua. Eta otait, bastante galdera komplikatua, ze egia esan, hola, da hozat ez duten hainiz pentsatu, baina supongo esango niola lasai hartzeko gauzak, ez? Denborak azkematen ekartzen dula ekarri behar duna, hori, disfrutatzeko batez ere prozesuaz, eta proiektu bakoitzeaz, eta hori, nik uste hori izango niola. Non dago zulertzeko behar den iztegia. Aipatu dugu zure lehen antzezlana, bai? Eta orain ari zara nere amazorekin batera txoko ezberdinak zeharkatzen edo bidaiatzen, Ameriketara bidaiarekin. Konta iguzu pixka bat zer den, nik oraindik ikusteko daukat, ez dut data aurkitzen, bihar esan du Zarautz, baina zinezko berriz ere, katxiz. Beraz, konta iguzu, zer da antzezlan honetan ikus dezakeguna? Ameriketako bidaia kontatzen du bi neska gazteren historia doazenak urtebete pasatzera estatu batuetara, eta elkar ezagutze dute jabein estatu batuetan, Dallaseko aireportuan, eta, esan dezakegu gubi dazkatela nola daiteko, nola esaten da, dakat estatu batuen inguruko ideia jakin bat, ez, pixkat, aurre iritzia, adibidez nire pertsonaiak pentsatze estatu batua direla herrialde jankiak eta superkapitalistak eta ez daka inungo gorik horrega juteko eta besteak nirearen pertsonaiak jonei pixkat pelikula amerikanotan ikusten dugun estatu batuen irudi hori daka, ez? Eta, ikusiko dugu gertatzen zaizkien abentura ezberdinak eta nola urtea bukatzen denean nola daukaten aurre iritzi hori guztiz aldatua egongo dala, ez? Oso divertigarria omen da, ezta? Eta politia izan da esperientzia nerearekin lan egitea eta Mireiarekin batera, imaginatzen dut. Bai, osagia, nerea eta biok laguna gara aspalditik, eta biok ezagutzen dugu Mireia ere, aspalditik ere, eta orduan entxaio prozesuak izan dira oso divertigarria, gainera esan behar da, dala komedia azken batean, ez? Gainera oso dinamikoaz instrumentua jotze ditugu, dantzatzen dugu, abesten dugu, baina gero aldi berean lantzen ditugu gai sozialki bastante garrantzitsuak, ez? Osa, adibidez, gaizki ulertu bategatik, ez da spoiler hau, hau hasieran gertatzen da, gaizki ulertu bategatik, pentsatuko dute Joneren pertsonaia dela paperi gabeko imigrante bat, eta orduan saiatuko dira bera deportatzen, eta orduan, ikusiko dugu herrialde, Latinoamerikako herrialdetatik estatu batutara pasatzen diren pertsona hauek, deportatzera doazen momentu hortan pasatzen dituzten gauza guztiak, ez? Eta injustizia hori kontatzen dugu. Eta, gero baita, nola azken baten ezagutzen ez dugun zerbaitekiko eukidezak aurre iritzi horiek, nola horrea iritsi arte, ez, ikasi behar dugula pixka bat ez eukitzen, eta batez ere gure intentzioa ere da, jende gazte antzerkira etortzea, eta hori, jende gazte antzokietara hurbiltzea, eta aldi berean antzoketik ateratzea pixkan mundua ezagutzeko gogoarekin, ez, eta bai. Eta esango zenuke jendea hurbiltzen ari da, gazteak hurbiltzen ari da, uste dut egin dituzuela ere gaztei bereziki zuzendutako eskolarrak edo olako batzuk, ez dakit egin dituzuen, baina ikusten duzue beraien, jarrera hori gogotsu eta gero esan duzun bidaiatzeko ilusio horrekin akaso gero edo? Gero egia esan, eukitugu bolo eskolar bastante, eta horrea etorri da jende gazte asko, baina gero egia esan hain guztietako jendea etortzen da, guk uste genuen etorriko zara batez ere jende gazteagoa, baina egia da, herri batzutan igual ez dago 20 urtetik berako inor, eta ez da inguztietako jendea dela hurbiltzen. Baina guk ikusten dugu jendea oso pozik aldeatzen dela antzokitikan, eta ondo pasatze dutela, baina aldi berean badaude momentu asko unkigarrak direnak ere, eta nik uste dela hori oso antzerki pixka denetarik pasatzu, nik usle bestela nik uste denetarik bizitze dutela, ez? Eta
Eta hori, animatzetela jende guztia ikustera. Esan da. Eta noizbait irakurri dizut elkarrezketaren batean, gogoko zenituela pertsonaia histrionikoak edo horrelakoak, ez dakit? Bai. Hori noizbait komentatu Bai. duzu. Gustatzen zaizkizula olako pertsonaiak. Bai, a ber, esan, lanean hainbeste, lanean ez oso gutxi tokatu zaizkitolakoa, de hecho Teresa esango nuke dela horrela pixkat, ez? Baina bai egia da antzerki eskoletan eta profesionalki ez denean aukerak ateran pertsonai bat aukeratzeko edo estena bat idazteko edo beti juten naiz zorrea, ez? Bai, interesatzen zaizkit, gustatzen zaizkitolako pertsonaia pixkat psikopatak. Eta zergatik? Ez dakit, beti ikusle bestela asko disfrutatzetelako beste aktoreko horrelako lanak egite dituztenean, ez? Orduan da gauzat gustatzen zaidana eta batez ere antzerki eskolan eta gustatzen zara bastante lantzea eta noiz baita iristen bazaitolako paper bat, perfecto, baita noski. Eta orain ere bazabiltza dorleta izan genuen orain dela ez dakit 3 aste, 4 aste, aipatu zigun pixka bat ari zinetela Tantxakako azken lan berri honetan, nik aipatu dut azaroaren 29an uste dut, aurre estrenaldia duzuela, baina urtarrilean ja estrenaldia, ezta? Bai. Zer da lan hau? Badakigu berak aipatu zuen, Mireia eta Fernando Argentinan ari zirela Mireia Muxuarekin, hor maitemindu zirela obra honekin eta erabaki dute momentu honetan egitea. Bai, da mi hijo solo camina un poco más lento. Euskerazko izenburua oraindikan ez dago. Bai, nik esan dut, Mireia ber momentuan esan zuen bat, baina ere zalantza zeuzkan, hortxe zebilen. Bai, eta, kontatzen du, eskera pixkat, zaila azaltzeko ze kontatzen duen, zera, familia baten egoera, egun bakar baten, dena antzerki obra guztia pasatzen da egun berdinean, goizetik hasita arratsaldera arte edo, eta, da, familia, aitona monak, urasoak, izeba osabak, seme alabak, eta, dago pixkat kondizionatua semeak dakan gaixotasunaren gatikan, ez, bera gurpildu nolkian da, eta pixkat kontatzen du, familia honek semearen gaixotasunaren gatikan, pertsonai bakoitzak nola bizitzen duen, ez da, nola eramaten duen situazio hori, gero aldi berean dago, beste gaixotasun bat ere presente dago, obran zehar, ez dut spoiler gehiagirik egin nahi zen, jazten nahi zitzaiten eta nahi zixiltzen eta lehenengo aldi nahi zela honetan zitzaiten, eta bain kezak izan esan daiteken, zer ez. Zure pertsonaiari buruz zerbait esan daiteke, norri izango zaren edo nolakoa den pertsonaia? Bai. Nire pertsonaia da Doris, esan behar da izenak diala bastante horrela exotikoa. Bai. Nire pertsonaia da Doris eta alaba, branko gurpilun aulkian dijoanaren, arreba. Eta da oso niska alaia, energia askokoa, eta nik uste txean dagoen temperatura eta dago nola baiteko giro lehorra edo, eta bera pixkat puskatzen du horrekin, ez? Nik uste dela bere modua nola bait beste giro bat sartzeko etxean, ez? Eta beste, orduan, eta oso pertsonai polita egia esan, eta bari nahi asko gozatzen ensaio prozesu honetan egia esan. Ezin esan baina bidean ikasi ez dudanik Zerratik egiten duzu barre? Zuk izuzu ikusten, baina estenien bitartzen jarraitzen gaituztenek ikusten dute zu eta Markel Gajate sofa baten gainean goztu guzu. Eski esan pasatu genuen bideoa grabatzen. Markel hemen izan genuen, Elmuga singela orkesten, Elmuga da, ez da? Elmuga bai. Eta orduan ere ikusi duen bideoklipa eta... Non grabatu zenuten? Grabatu genuen, Igeldon hor bere lagun baten etxe... Tximistarri inguru horretan edo? Bai, hortikan, hori da. Eta gero basoan, nola baina dena Igeldotikan, mendian, bai. Zepolitia Igeldo. Bueno, aipatu duzu, Mireiarekin lan egiten ari zarela, egin duzula, Fernandorekin ere bai, baina nolakoa izan da, txikitatik ezagutzen zenituen okerrezpa naiz, biek? Nolakoa izan da beraiekin lan egitea, ze badira, ez euskal antzerki gintzako, bi pertsonaia pixuzkoa, ez da? Pixuzko. Niretzako da, kriston plazerra, ze azken baten, nik eske esate, nien nintzen honetan ibiliko seguruenik txikitatik ezagutuko ez banitu. Ni guatzen ez txikia ginean jute ginela Fernando antzokizarran entxaiatzen izan obraren ensaioak eta ikustera, eta
eta orduan orain haiekin lanean ibiltza, pues, da azken baten, pues hori, nagola oso pozik eta disfrutatzen egia esan. Ai, bukatu zaigu, abestia justu. Ai, ba. Itxasua entzuten da. Ja ez da entzuten itxasua gehiago. Hau nik galdetzea pixkat akaso arraroa da, zeagian badakit erantzuna pixka bat, baina bueno, guk... Aizu nik banekien kafearena eta egin diot, Bai, ez da, orduan egin dezaket. Guk konpartitu dugu momentutxoak antzeslanaren aurretik, nik uste dut Mireia Mentzegola nik aipatu nuela, nik ohitura bat baneukala, eta gu ohitura batekin hasi ginen, baina gero Madrilen ezkenuen bete. Ai, baki zertaz. Zertaz? Ba, ez dakit nola hasi ginen hau egiten egia esan, ez gogoratzen. Baina, egite genuen kamerinoetan, bakoitza genuen bere kamerinoa, ez? Eta orduan pasatzen genuen, pues, antzez lan hasi baino, lehenengo 40 minutuak edorrela beti, bakoitza bere kamerinoan, ez dakiz zer. Eta orduan, ja, gertzen azkeneko 15 minutuak edo, pues, elkartzen ja, batez ere oian eta biok. Ze gero Mireia eta Leire eta Sarako zara gontzaren ortezenei, batzutan ere elkartzen zea, baina ia beti ginen oian eta biok. Eta jartzen genuen regetoi abesti bat. Zer? Hau ez ez kontatu? Bai, jartzen genuen. Mirenek zekizkienak abesti baienak, ez? Bai, bera jartzen zuen, bai. Lotxo pixkat badi, baina nortu horret baiet. Eta han jartzen ginen, estrenatokira igo baino 15 minutu lehenago, izpio eran regetoia dantzatzen. Bai, baina ondo pasatzen genuen, ez da? Eta nik uste hor puntx. Eta ez da beti regetoia, oza. Bai, denetarik. Bai, oso denetarik, bai. Zezuk, baina nik uste dut zu jarraitzen, nerearekin eta nik bideo horretxoen bat, bai, ikusi dut, ez da? Bai, bada ohitura bat egiten duzun ohitura bat. Jarraitu dugu, ohitura ez nahi. Baina bai, noizan behin nereak eta biok ere egiten dugu. Eta hor sortuztan oiana, bira jarri. Zubale maitago egiten hola urteak esango, eta hori hasi zan oianarekin. Ze polita hori, Bai. De un árbol una niña grabó su nombre henchida de placer. Nik regetoia ez, baina gaur programa agurtzeko giro Latinoamerikarrean egingo du, gero kontatuko idu zerratiko jen. Ez, uste nuen galdera bat egin eizen niola oraindik Mirenita. Ez. Ez, kontua da gaurko egunez jaio zela konpai segundo eta esan dut, Buenavista Social Clubeko, edo Buenavista Social Clubeko kantu batekin agurtuko genuela gaurko programa. Azken 2 minutu terria dauzkagu, ondo ontzea miren. Oso gustora. Bai. Bueno. A ber, egia esan, oianak badaki. Ez da oikoena, Ez que, niri kostatzen zaite elkartzketara da jutea, oianak oso ondo daki. Egia esan egonez bastante gustora zuekin eta lasai. Baina onartu behar dut, galdetu nizunean, etzen idala zalantza momentu batean ere esan, Eta esan nuen, begira ze ondo. Baina zuzarelako. Baina zuekin dalako, Hala ere, gauzat esango dizuet. Jargaitezen egoera batean. Larunbat honetan geratzen zarete pertsona batekin, lehenengo aldiz. En plan cita. En plan cita, bai. Buka daiteke modu batera edo bestera. Baina gero, WhatsApp bat iratzen dizu, ez edo, bastante gustora egon naiz zurekin. Hoi, esan du Miren Arrietak, bastante gustora, eta pentsatzezu, zein naiz berriro gatuko pertsonarekin nire, koña, egin ditun, maiz. Egila, nire terminologiaren barruan bastante gustora egon naizela oso gustora. Eskerrak konpondu duen. Yo soy el árbol. Gure gustora egon gara eta gustora agurtuko dugu gaurko saioa, baina uste dut ordu ere bat dugu horretarako, Jana. Bai, nik esan plazer bat izan dela, zuen izatea, eta bueno, zurekin konpartitu izana momentu asko, oholtzan, eta aurretik, eta ondoren, eta hori guztia. Eta, joango naizela zu ikustera, bai nerearekin batera, eta bai beste ere. Eta zueke bai, Bai, gupendinte daukagu. Zuek abixatu eta gombidatuko zaituztegu. Miren, arreita plazer bat eta nahi duzun arte hartuko dugu bigarren kafea beste batean. Vale, perfecto, nahi zunean. Oiana Maritorena genbe, datorren ostegunera arte. Goiure Zeizarandia, bihar falta motoko zaitugu. Baina pasa ondo, bidali argazkiak. Haze presa sartu zaizuna poteo plana daukazunetik, ez da? Opa, hortxe! Ez, poteo plana ez. Baina gure lankide pelizaida dagoeneko, nahi zirratiaren programaziarekin jarraitzeko. Aio.
Eta hortxe entzuten zareten hoiei ere eskerrak, bihar arratsaldeko 4etan hementsi izango gara Mai Gorostiaga eta biok eta gonbidatuak eta gure amonak Kontxita eta Marimi eta denetarik, baina Goiuri ez da izango astelenan ikusiko dugu berri ulker. Izan ondo, bihar 4etan hementsi gara bigarren kafean naiz irratiaren sintonian. Aio. Keep calm and bigarren kafea.